vemos también esa convicción y el buen trabajo. Están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ellos. Ortuan prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y Ea espremi horretan, a todos aquellos que no vais siguiendo los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakateko ezer erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan abaltizketara iristen ikusten dugu. Helmuga puntu honetara garaipena gozatzeko modu ere izan du. Egunon, txirrindulari guztiori, txirrindulari zale guztiori. Hemen gaude beste urte batez 2025 Beasain proban. Juvenil mailako Gipuzkoar egutegiko azkeneko proban. 151 txirrindulari dauzkagu gaur. Eta lasterketa abian da, ikusten dugunez hemen dira txirrindulariak ja Beasaindik ateratzeko nazional batean. Eta eguneko lehenengo ihesaldiak ikusten ditugu hirutan, hotxe txirrindulari taldeko txirrindulari badakago metro batzuk hartuta. Txirrindulariek gaur 109,4 kilometroko ibilbidea izango dute. Beasainean izan da irteera ja, goizeko 10:00 eta Beasaineko leku berean izango dugu helmuga. Ordu batak eta 20, ordu batak eta 40 inguru izango ditugu txirrindulariak hemen, eta ikusten dugu patropelak iesaldia hartzeko interes handia duela, hor ikusten ditugu
limusin taldeko txirindulariak, bakeko txirindulariak, limusinoak, baina ikusten dugu, mugimendu handia daudela tropelean. Decía que estamos en la edición del 2025 de la Beasain Proba, que es la última carrera del calendario junior guipuzcoano. Tenemos 131 participantes en la línea de salida, con 109,4 kilómetros para recorrer hoy, y la carrera ha dado la salida a las 10:30 en Beasain y va a tener la meta a la 1:20, 1:15 por ahí, en Beasain, en el mismo punto. Tenemos, entre otros, corredores con mucho nombre en la lista de participantes de hoy. Tenemos al ganador del año pasado, que es Jaime Torres, con el dorsal 101, del equipo Sanse-Lecoq, o también tenemos a Lukas Straudinski, del Purito Cycling Team, que este año ha ganado la primera etapa, tanto en la general de la Vuelta Navarra, de la Vuelta Pamplona de categoría juvenil. Ahora los corredores van a coger la carretera de Itxasondo hasta el pueblo de Alegui, donde van a hacer el viraje y volverán a Beasain para luego comenzar con la zona más montañosa de la etapa de hoy. Esaten genuen, parte hartzaile zerrendan, izen handiak dauzkadula besteak beste Jaime Torres, Sanse-Lecoq taldeko txirendularia, pasaden urtean lasterketa UBA irabazi zuen txirendularia, edo Purito Cycling Teameko Lukas Straudinski daukagu baita ere tropelian, eta txirendulari honek pasaden denbora hontako Iruñerriko itzulia irabazi zuen. Baina, badaude beste izen handiko txirendulari batzu baita ere, gipuzkoarrak, eta tartian aipatu ditzakegu, Peñat Sainz adibidez, pasaden Gipuzkoako klasikoan euskal txirendularirik onena izan zela, Ipar Makinako txirendularia den Joan Cardona ere hor daukagu, eta Garaje Tolosa danena txirendulari taldeko Eneko Ugartemendia bera ere, bertan da, aurten lasterketa deixent irabazitako korredore bat, eta lehenengo urtekoa. Hemen tropelian ikusten dugu, ez daukagula inongo baimenik txirendularientzat, eta hor ikusten dugu, Bibero San Anton Mardu txirendulari taldeko Aratzunanu ere bai, nahiz eta denboraldiko azken zati honetan zorte handirik izaten ez denari, lasterketei erorikoei dagokionez eta bar. Gaurko ere bai jarraitu beharreko txirendulari bat izango da, eta ikusten dugu ondo kolokatuta da biela. Lasterketa errepide hau nahiko tendentzia beraka izaten da, ikusten dugu pelotoia hor zabal-zabal eta hor urkona zabal da erasoan dagoen txirendularia bain, baina esan bezala ez dago baimen handirik tropel hortan. Bájalo desde el móvil o el de los 4 botones que tiene, el de abajo. Pero desde el móvil más fácil. Hor ikusten dugu tropelburuan oain, bake taldeko txirendulari badela erasuan, atzetikan, KH7ko beste txirendulari bado zubilanak iten tropelakin batea, ez du txirendulari gipuzkoarrik ikusten korte honetan, eta ematen du atzetikan erreakzionatzen nahi dela etxeko taldeko korredoriak, kanpokoak, eta nola ikusten zuzukaritz gaurko rekorridua eta parte hartzaile zerrenda. Rekorrido gogorra da, karrera beti gogorra izaten da, luzia, juvenientzako, ze 10 kilometro inguruko karrera da, orokorren ez daude soitua. Eta, 'Parte hartzaile aldetik ez da
ez da korredore askoik, 200eko pelotoi handi bat ez do, 130 txirrendulari inguru daude, eta orduan, bueno, beti zailagoa izango da karrera kontrolatzea, eta karrera polit bat ikusiko dugu, nik uste. Bai, ez, ikusten dugu lehen aipatu bezala denboraldi amaieran gaude, eta, bueno, txirrendulari askok ja ikasketak hasi berriak dituzte, eta bar, eta, bueno, esan bezala 131 txirrendulariko tropel badakagu gaur, eta egia da, nahiko lasterketa erua izan daitekela, ikusten dugu, kontrolatzeko zaila izango dela. Betire bi txirrendulari juten baldin badea aurretik, tropelak baimen gehiago emango du iesaldi handi bat juten baldin bada baino. Eta, ikusiko dugu, ez, lehenengo zati honetan alegiraino behintzat tramo hau dena tendentzia beraka da, oso karretera azkarra da, eta tropelak biko iesaldi batei errex irabazi diezaioke pulsua, baina ikusi behar dugu gero behin alegin biraji ematen denean, zenedakan benetako intentzioa eskapa hartzeko gaurko egunean, eta hor bai ingo dela pixkat zailagoa edo, tendentzia goraka izango delako, eta kortiak iztia pixkat zailagoa izango delako. Hoi da, gaur haizeak ere zerikusia izan dezake, ze oain beraka dihoazten honetan haizea alde dagate, eta orduan askoz ez zailagoa izango da txirrindulariek distantzia hartzea, eta gero bueltakoan kontran izango dutenez ere, zaila izango da korte bat inezkeo, distantzia oso handia hartzea pelotoiarekiko, batetikan goraka dijoalako pikatzen, bueltan gero, eta haizea kontran egiko dutela gore bai. Alegiko lehenengo pulse hau, nahiko rebiratua edo arriskutsu ez dugu esango, baina nahiko rebiratua da eta garrantzitsua txirrendularien zat ondo kolokatuta sartzea, behin biraje hortara sartuta, tropela asko luzatuko delako. Eta, lehenengo puntu kritikoa edo izango da ez, Aritz, ikusten dugu gero behin alegiko biraje hau emanta, 30 kilometruan eguneko lehenengo tarteko helmuga izango dugula Beasainen bertan, eta, bigarren tarteko helmuga 80,7 kilometruna izango dela baita ere Beasainen. Comentábamos que el giro de Alegi es el primer punto clave para el pelotón hoy, ya que es un paso un poco complicado, sobre todo si no estás bien colocado, y que una vez hagan el giro en Alegi, tendrán esta misma carretera pero con tendencia hacia arriba, donde se podrá hacer la escapada o se podrá consolidar, ya que estamos viendo que estos dos corredores están abriendo poco a poco un poco de hueco. Y decíamos que en el kilómetro 30 tendrán el primer premio, digamos, la primera meta volante en Beasain, y la segunda del día será en el kilómetro 80,7 también en Beasain. Comentar también que luego tendrán 5 puertos puntuables. Los dos primeros serán el puerto de Atagoiti, que será puerto de tercera. Luego subirán a Olaberria, también de tercera, y terminarán con la subida a Gaviria y otra vez a Olaberria. Estos dos también de tercera categoría. Podemos decir que serán esos dos puertos los que decidan un poco la carrera, porque sobre todo el puerto de Olaberria se corona a falta de 5 kilómetros a meta. Entonces, en caso de que haya algún grupo en ese punto, se podrá utilizar para intentar llegar solo a meta. Ikusten dugu hemen, txirrindulariak atzera begira idiela, baina, tropelian ikusten dugu baita ere erreakzioa dola, tropela ez da gelditu oraindik, eta esan bezala, bi txirrindulari hemen aurrian, dorsalak dazkagunean aipatuko dugu zein dien, baina iruditan bertan ikusten da, tendentzia errepidiana aldapa berakoa dela, eta pelotoiak arrankatzen duenean esango nuke, errestasuna dakala bi korredore hauen kontra behintzat metruak pixka jaten juteko. Joain gaina birajean ikusiko dugu, abertze jarri hartzen du pelotoiak, eta beti esan ez dela nahiko punto klabe izaten da. Hortikan aurrea beste erasoak eta egongo dira, zailago izaten da hor pelotoia kontrolatzea,
eta askotan ikusi dugu nola biraje hortan beti iesaldiak edo egitea askoz ere erresagoa den. Metro gutxi batzu barru izango da biraje hori, eta gero esan bezala buelta eman ondoren oain haizea alde dutenez, gero kontran edukiko dute eta horrek danak ere eragina izan dezake karreran, iesaldia egiteak orduan eta bueno, agian ez lasterketan agian eragin handirik ez du izango emaitzan, baino ikusi ezakegu ze txirrendulari daukaten intentzioa eta zein dauden indartsu. Oain aldeko errepidetan sartu dira txirrendulariak eta esan bezala ikusten dugu, nola birajea eta gero pelotoia nola desente hurbildu den txirrendulari hauen gana eta nik uste laizter hartuko dituztela bi hauek eta karrera segurasin berriz hasiko. Lo que comentábamos, ¿no? Estamos comenzando el viraje de Allegui un poquito y bueno, vemos que estos dos corredores siguen con un pequeño margen, pero está el pelotón también a pocos segundos todavía. Una vez hagan este viraje, pues tendrán que intentar afianzar la escapada si es que quieren pasar en los primeros puertos con una cierta ventaja. Y el paso complicado es, ahora tenemos una curva a la izquierda de 90 grados y un paso por el polígono de Bazurka, que, pues bueno, como todos los polígonos, ¿no? Ariz tiene alcantarillas, baches y bueno, es muy importante estar bien colocados ahí. Sí, siempre suele haber pinchazos, caídas y esas cosas y ikusten dugu pelotoian, ematen dunez ez da gala, hauen gana ez dela hurbiltzen, hor jarraitzen dute txirrendulari hauek eta indartsu daudela esan nahi du. Bai, zemat, 10-15 segundoko tarte ikusten da, hola Aritza, ojo, esan bezala, pues bueno, zatia guztia pelotoiantzat aldeko zati bada, favorablia da. Eta, bueno, bitxirendulari hauek, oaingoz behintzat, kontrolpian daude, tropelian bi eraso daude momentuan, errexu bilduko dia honea, eta esan bezala, biraje, oain sartuko dien biraje honetan, hasiko da, digamos, zati garrantzitsua, edo, esan nuke, ja, donde hay que dar el callo, ez? Pixkat borrokatu beharko dutena, eguneko eskapada konsideratzeko. Hemen da leheneko, esan bezala, ezkerret hartuko duten giro hau, eta oain arte etorrian karretera igual hartuko dute behasoaina bidean. Hau da, Bazurkako poligonua esan bezala, bakeko txirrendularia ikusten dugu, abilezi puntu bat gehiago dakala, eta ikusten den bezala, oain etorrian errepidekin konparatuta, paso estuagoa da, eta bitxirrendulara bentsat arazoik ez dakagun arren, tropela ikusiko dugu asko luzatuko dela. Hori da, beti, ematen honez, bakekuak onki ezautezun paso hau, karrera askotan iten dian karretera dira hauek, eta, biagontzako ere betire, askotze hobeto hemen aurren jutea, pelotoia baino igual gehiago gastatuko dute, baino betire erresago da behientzat hor aurren juten, tensioi kentzen dute, eta, ja horra aurren jutea, behientzako aukera hona da. Eta orain Aritz, ikusten dugu tropela hor berro pixkate
hurbildu dela iesaldi hontara, baino Beñat Sainz, Vivero San Anton Martuko txirrindularian hitzak entzungo ditugu, gaur goizian indako entrevista batean irtera baino lehen. Beñat Sainz, Vivero San Anton Martuko txirrindularia, pasaden Gipuzkoako klasikan euskaldunik onena izan zinen, eta bain temporada bukaera hontan behasain proba hontan gaude berriro. Behin kursu hasita eta bar, nola ikusten zure burua, nola iritsi za temporada bukaera hontara? Bai, bueno, behasaingo proba hau, azkenengo karrera izan da juniorretan, gogo askokin gatoz. Egia esan da azken karreretan ondo sentitzen hona naiz, eta sentsazio honekin ator, eta espero karrera gogo jartzeanean bertan egotia, eta albalin bada, puesto hon bat itea, eta hori. Nola ikusten zu, kanpotar txirrindularian presentzia hemen, eta zein ustez izango dela la rueda segir? Bai, badaue korredore batzuk oso ondo dabiltzanak, bai bakeko pare bat, bai Torres eta beste batzuk. Eta gu saiatuko geha behai errubeda segitzen, albolin badeu aurrea juten, eta ber nola tatzen karrera. Eskerrik asko eta sorte hon. Zuri. Hor Beñat Sainzen hitzak, eta ikusten dugu tropela serio jarri dela, eta esango nuke, hor 5 segundoko tartia, holako zerbait ikusten dugu momentu honetan. Eta atzetik erasoak jarraitzen dute, hor interesa handia daude eskapan sartzeko, eta ikusten dugu bitxirrendulari diela bain pixkat metro batzuk hartzen nahi dienak, esango nuke Irun estaldeko txirrindulari bat eta hanpoko txirrindulari bat diela, baina txoten dugu, eraso ugari daude atzian, eta oain da zati arriskutsua behintzat, edo iesaldi hartu nahi duten korredoriantzat oain da punto klabia, behintzat iesaldi handi bat juten baldin bada, momentu hau da erne ibili beharrekoa. Baina ikuste gu jendia gogo askokin daula, eta kaso hauetan iesaldiak aurre hartzea eta denboa ateatzea zaila dela. Azkenen txirrendulari asko dira fugartu nahi dutenak, eta askotan zaila izaten da holakotan iesaldiak distantzia asko hartzea, batez juvenietan eta holako jarreretan oso zaila dena kontrolatzeko, Gaina esan bezala, oain naizia kontran edukiko dute, hor aurre hartzen duten txirrendularia gehixo nekatuko dira. Ikusi egun bezala justo biraje eman da bi hauek berehala harrapatuko dituzte, eta horrek ere zer ikusi izango du seguraski iesaldiekoa. Eta erorikoa, Aritz, hemen izan dugu Bizkai taldeko txirrendulari bat, eta ematen du hanpoko txirrendulari bat ere bai, baina ez du ematen nola erorketa larria izan denikan, Urbelo 74 taldeko txirrendulari bat bai hemen. 12. zenbakia da Bizkaiko txirrendularia, Unai Ibañez, eta esaten genuen bezala, oaintxe bertan konsideratu dezakegu, tarte bat egin zioazen bitxirrendulari horiek denak, tropela elkarrekin dabil, eta ikusten dugu hain, beste eraso batzuk hasiko diela, eta erorikoak geotian, erorikoak geotiak esaten diguna da, tropela hontan nahiko tensioa dolaritz, eta, nahiz da temporadako azkeneko proba izan, txirrendulariak haindikan lehiak hor daudela, eta iesaldiak hartzeko, eta lasterketa lehiatzeko oso gogotsu. Egia, baina beti denboraldi bukaerako lasterketak nahiko helduak izaten dira, alde hortatikan, behasaineko probare gaina nahiko garantzitsua izaten da, junior mailan, eta horretikan txirrendulariak azkenen horrelako borroka neuten dira fugartzeko, eta horretik izaten da askoz ere zailago askotan txirrendulari batzuk aurre hartzea. Hemen ikusten dugu Danea taldeko Markel Marzo txirrendularia interesatzen baitare, baina tropelak ez du inongo margen ikusten, zati honetan behintzat. Hemen dila esan bezala, 30. kilometruan hemen dikan, 12-13 kilometrotara behasainen lehenengo tarteko helmuga izango da, eta, ea iesaldi bat iristen den lehenengo tarteko helmuga hortara, tropel guzti elkarrekin juten den, eta atagoitiko aldapak
ingo duen lehenengo selekzio bat. Ikusten dugu horrein 6 bat, edo dela pixkat metro batzuk hartzen, eta artean, txirrindulari euskaldunak, dexente, eta, ikusiko dugu zein tropelan intentzioa. Baina, ikusten berala daudela kontraerasoak, eta pelotoiak ez duela baimenik ematen iesaldiai oso aurrera juteko. Katxo zitu taldeko txirrindulari badagoen, intentzioa edo jartzen nahi dena, eta atzitik dukiduen ustealdea taldeko txirrindulari honek ematen du jarraipena. Tropela ikusten dugu bai abiaduragatik, alegiko birajiagatik eta posiblemente erorketagatik, nahiko luze dijoala. Eta, ikusten dugu txirrindulari batzuk baita ere tropela galtzen, behintzat metro batzuk galduta, ez dakigu erorketagatik izan den, edo arazon bat izan duen, 84. zenbaki honek. Arias Segovia Baixebreko txirrindularia da. Comentábamos que el pelotón va muy estirado, ya sea por el viraje de Alegui, el ritmo o las caídas que ha habido hace unos kilómetros. Pues vemos que el pelotón va estirado. Sí, pero los que van aquí detrás también van bastante tranquilos al final. Como hemos dicho, hay viento en contra y entonces para estos corredores que van aquí detrás y bien metidos en el pelotón, pues no les va a costar mucho seguir el ritmo. Este ya no es una zona un poco más tranquila, pero luego una vez entremos a las primeras cuestas y rampas de Atagoiti, pues estos corredores pasarían a sufrir un poco, ya que, ya como hemos comentado en otras sesiones, en otras carreras, pues se crea ahí un cierto látigo que se llama, ¿no? Donde los primeros corredores que entran a las curvas pasan relativamente rápido comparados con los que entran últimos, y vemos otra vez a Markel Martola aquí con intenciones de coger la escapada, pero el pelotón reacciona enseguida, Ikusten dugu bai, azkenen Atagoitira sartzeanen segurazki karrerak beste ritmo bat hartuko dula. Segurazki hemen indar gehiago gastatzen nahi dien txirrindularia bigarren plano batea pasako diela, eta orain indarrak gehiago gordetzen nahi dienak aurrein berko dutela. Hor ikusten dugu lasterketaren profila, eta ikusten dugunez berehala iritsiko dira tarteko helmugara. Ordizira iristear daude, eta asko falta. Bertan nazionala hartuko dute, errepide zabala, eta ondoren berehala errepide istu bat hartu, eta Beasaina iritsiko dira tarteko helmuga lehiatzeko, eta tarteko helmuga eta ondoren berehala Atagoitiko salidara iritsiko dira. Ikusten genuen baita ere perfil hortan, nola txirrindulariak dauden errepideoi tendentzia goraka den, eta iparralde taldeko txirrindulari bat zen metro batzuk hartzen izena beste hiru txirrindularekin batea. Hemen ikusten dugu, oaintxe bertan puntu honetan egon goinak gutxi gora bera, lehenengo Beasaingo tarteko helmuga, eta hemen ikusten dugu Atagoitiko paso bikoitzoi, ez? Gero Beasaina bueltatzen dira, Olaberriko igoera ingo dute, eta gero Gabirigo eta Olaberriakin bukatuko dute, esan bezala, metatik 5 kilometrotara koronatuko den portu honetan. Beti Olaberriak erabilituko du segurazki lasterketa. Gehienetan Beasaina talde itxo bat iristen da, ez da gutxitan iristen da txirrindulari bat bi bakarrik, eta hemen ikusten dugu, Eneko Gartenen dia danena taldeko txirrindularia da hor
korte hau aurrera ateatzen gehien saiatzen nahi den txirrindularia, beste txirrindulariei eskatuz baita ere kolaboratzeko pixkat, porque egia esan, talde nahiko majua da aritz, eta tarti irekitzen nahi da pelotoiakin ez da bi txirrindulari dauden hor tartian, Bai, gaina talde handi izateaz gain, ikuste hunez talde desberdinetako txirrindularia daude, eta horrek iesaldiai aldeko puntu bat emateio, baina ikustegu berehala pelotoia gainen dagoela, eta ez dela uste nahi distantzia gateatzen talde honi. Eta etxeko taldi ere bai, hanpo taldeko txirrindulari bat ikusten dugu hemen. Esan bezala, nahiko lehen kilometruak behintzat, deskontrol handiko kilometruak, inorek ez du nahi tropeleko ardura hartu, benak iesaldian sartu nahi dute, badakite 30 kilometrotik aurrea edo 40 kilometrotik aurrea errepidia zailagoa jarriko dela, eta puntu hortan ja sufritzen hasi beharko dela aurrian mantentzeko, lasterketa aurrean mantentzeko, eta badaude txirrindulariak interes horrekin, lehenengo portutara metro batzukin iristeko. Hemen ikusten dugu tropel bukaeran Vivero San Anton Martuko txirrindulari bat, esango nuke iparralde taldeko beste bat dela, eta Donosti aldea, Iruki taldeko txirrindulari bate bai. Eta esan bezala hemen antzematen da atzeko kamarantik abiadura, Aurreko kamarantatik ez da hainbeste antzematen igual, baina behin atzetikan ikusten dugunean, eta bainaz Sainz bera da hemen hain aurreko posiziotan aurpegi ematen nahi dena, Aritz? Bai, eta ikusten dugu pelotoia orain itsasondutik atera dela, eta 10 minutu inguruko aurrerapenarekin dijoala jarritako ordutegiarekiko, eta hor ikusten dugu txirrindulariak ere errepidea ez den beste bide batzuk hartu behar izan dituztela, hor bide horretikan. Baina, seguraski ikustegu ez dijoa lainoa, eta eraso gehiago, orain hanpoko txirrindulari bat dijoa. Eta Iruneseko Joan Cardonak erantzuen du hor. Jon Eskizabel da hanpo taldeko txirrindularia, eta Mane Xolaiz Oiartzuarra da 3. posizioan dijoan 8 taldeko txirrindularia. Hemen tarteko helmuga izango dugu lehian Laister, eta itxura guztia daka, tropelian iritsiko diela Beasainea. Bai, eta gero tarteko helmugaren ondoren eta goiti hasiera baino lehenago gozati hortan, egia esan hor iesaldiak ere egiteko aukera askotan egoten da, portuan aurretik eta tarteko helmuga eta gero, eta hor ikusiko dugu, hemen dirudienez zati honetan oso zaila izaten ari da iesaldia egitea, txirrindulari asko daude gogoekin, eta gaina ja Laister iritsiko dira tarteko helmugara, orain Laister karretera zabal bat hartuko dute, eta azkenen karretera zabaletan eta askotze zailago izaten da iesaldia egitea. Joan Cardona da orain erasuan dakagun Irunes taldeko txirrindulari hau, eta atzetikan erreakzionatzen nahi dira, Dromedari taldeko beste txirrindulari bat, iparraldeko txirrindulari bat, Sumelekekoa, baina esan bezala troperak ez daka oso argi lehenengo kilometro hauetan behintzat iesaldi bat egotia nahi duen. Nahiko argi da, nik uste ez du lan nahi. Ez du lan nahi. Iparraldeko txirrindulari honek hartu duen pixkat deskontroloi aprobetxatuta metro batzuk, baina seituan saltuko dira Beasaineako bidean, eta ikusiko dugu nola sartzen dien. Gainera orain gizon azkarra dituzten taldeak, seguraski interes berezi bat edo izan dezakete tarteko helmugari begira, euren txirrindulariakin lehiatzeko orduan. Nazionaleateako dira berriro gain, karretera zabala, eta gero seituan ateako dira, Beasainen, tarteko helmuga lehiatzeko. Arria tondo da hain txirrindulari hau, nazionalean sartzen nahi ganontan, bakeko txirrindulari bat rueda ondakala, metro batzuk hartzen nahi den txirrindularia.
Bueno, atzetik pelotoia ustegu beti erantzuten txirrendulariak atatzen diela, nahiz eta bain, geldialdi bat ikustegun, ez? Comentábamos que es Arriatondo el corredor del Irunés y un corredor del Baqué que ha salido con él a la rueda, pero vemos ahora mismo cómo el pelotón reacciona también a este corte de 2 corredores, sabiendo que nada, en unos 3 kilómetros tendrán ya la primera meta volante del día y pues bueno, habrá corredores que tengan interés en combatir ese premio. Tienen 2 pasos, como hemos dicho antes, y bueno, en caso de empate ganará el que primero llegue a meta. Son 2 corredores los que se juntan ahora, un corredor del Dromedario y un corredor del Sumelec. Son 4 ahora en cabeza de carrera, con unos 10 segundos de ventaja, diríamos, más o menos, a ojo. Y ahora sí parece que hay un poco de parón en el pelotón, ¿eh? Sí, eso es, vemos que nadie quiere salir a este corte. Es verdad que ahora la tendencia pica para arriba en esta carretera y vemos en los árboles que también tienen un poco de viento en contra, lo que bueno, igual genera que tampoco salten muchos corredores, pero bueno, también vemos ahora que van saltando corredores del pelotón para atrapar esta fuga. Estamos ahora en el repecho anterior a la salida de Beasain de la Nacional. Este repecho va a picar, sobre todo para los que están ahí intentando hacer la fuga, pero vemos también que el pelotón, bueno, está con intenciones, está con ganas y reacciona rápido a este tipo de cortes. Vamos a ver si por lo menos el esfuerzo de estos 4 corredores se ve recompensado en la meta volante de Beasain y la pueden disputar un poco antes de cruzar Beasain y llegar a Ormaiztegui para empezar a subir a Atagoiti. Es un puerto largo, pero relativamente tendido, con lo que es un puerto que se sube a mucha velocidad y, como hemos comentado antes, que se puede subir de cierta forma relajado si vas bien colocado en el pelotón, pero que si entras en las últimas posiciones, pues es un puerto que al final, al ser tan largo, te desgasta hasta que no eres capaz de seguir la rueda al delante. Vemos ahí que mantienen unos 5 o 10 segundos con el pelotón. Ahora sí que es verdad que la tendencia es un poco cuesta abajo y en pocos metros van a coger el cruce a la derecha para entrar a Beasain. Esaten genuen, lau txirrendulari hauek nahiz eta tropela gainean euki, a ber, kapazak dien iristeko tarteko helmugai borrokatzea, Atagoitiko lehenengo ranpatan hasi aurretik. Eta Atagoiti dela, portu bat nahiko luzia, baino relativamente etzana, orduan, esaten genuen, tropeleko hasierako posizioetan hilo ezkeo, esango nuke errex, entre comillas, hilo dezakegula portua, baino tropeleko azkeneko postu horietan sartu ezkeo, asko sufritu posible den portua dela. Hemen ikusten dugu estualdi bat, tropela nahiko zabaldi joala bain, baino hemen karril txiki batea sartzen dira denak, eta esan bezala, hemen azkeneko posizioetan sartu diren txirrendulari hauek, aurreko txirrendularia jarraitu posible izateko, latigoa jasango dutela bain, eta Beasain zeharkatu ondoren, dena luzatuko dela berriro. Eta hemen ikusten dugu tarteko helmuga, Arriatondo. Informatikoko txirrendulariak tarteko helmuga. Ja, 2 horas pasatzen dizkigute. Eta ikusiko dugu orain lasterketak ea ze itxura hartzen duen. Lau txirrendulari hau ditugu aurretik. Ea orain Atagoitira bidean pelotoiak ze jarrera hartzen duen. Bi aukera daude, edo aurrean dauden txirrendulariak distantzia hartzen dute eta pelotoia pixka gala saitzen da, orain arte oso azkar jundienez. Edo gerta daiteke ere bai, orain kontraerasok egotea pelotoian bertan,
eta aurrean dihoazten lau txirrindulari hauek berehala harrapatzea. Tropelaren pasua bain Beasaingo kaletatik, eta aipatu beharra do, momentu honetan batez txirrindularientzat eta habituallamentua irikitzen dela, orokorrean lasterketan mota hauetan 30. kilometroan hasi hori da habituallamentua, eta zabaldik izango dute azkeneko olaberriako igoera hasieraraino. Metro batzuk aidi hartzen noa aritz, laukote honek, 10 segundo baino gehiago hartutxula ematen du hain, ormaiztegira bidean dijoa zela, eta, ikusi behar dugu abertze jarrera hartzen duen tropelako hain, batez, txirrindulari fuertia dazkaten talde horiek, ez? Aipatzen genuen Jaime Torresek iratzula lehen urtean Beasain proba, eta gaur egun da bat zenbakilak indak gaula hemen, edo Purito taldeko Purito taldea, ez? Esan dugu leno Lukas Straudinski txirrindularia ekarri duela, baina baita ere, beste taldea oso potentia dakala, 121 bat zenbakilakin, adibidez Iban Roble daka. Bai, eta etxeko taldeak ere txirrindulari onak eta garrantzitsuak ekartzen dituzte. Danena taldean eneko Gartemendia dakagu, demoraldineko ona egiten nahi dena, 3-4 garaipenekin ez. Eta, agian gogorregia ingo zaio gaurko rekorridua, baina hor baldin badago, beti aukera ditu txirrindulari bat izango da. Joan Cardona ere badugu, Irunesen, oso demoraldi ona egiten ari dena. Lehen urtean ere ibili zen, Beasaineko proba hontan. Eta, Biberosen ere ez, txirrindulari garrantzitsua ditugu, gaur aipatzeko moduak izango dienak. Eta tropela berriro reakzionatzen, eta berriro laukotiak hortxe daka tropela, eta pasatzen digute oaintxe bertan zerrenda lehenengo tarteko helmugakua. Lier Maguregi izan da tarteko helmuga irabazi duen txirrindularia, F2 informatika taldekoa, 174 dorsala izan da bigarren sailkatua, esan dugu bezala Arriatondo, Irunes taldekoa, eta 56. dorsala izan da 3. sailkatua, Udalatx Egiguren, baketaldeko txirrindularia. Puntu honetan, tarteko helmugatan 3, 2 eta 1 punto banatuko ezkile, eta hurrengo Beasaingo tarteko helmugak erabakiko du sari honen irabazlea, edo empate oteko kasuan, metera lehenengo iristen denak. Hori da, bera helduko dira atagoitira, eta ikusten dugu, tarteko helmuga eta gero eta atagoitiko hasiera baino leheno esan bezala erasoak duten nahi diela, talde handi bat ikusten dugu distantzia pixka batekin, ez? Eta talde askotako txirrindulariak, Bai, lasterketa buruko irudia dantzegu pixkat, hori ikusten dugu haratzen Manuel Bibero San Anton taldeko txirrindularia zela tartian. Esan dugun bezala, azkeneko karrera ez du zorte handilik neuki erorketak eta diela, baina vigilatu beharreko txirrindularia da, batezea da pagoratan ondo modatzen delako. Eta aipatzen genuen, eneko Gartemendia baitare lehenengo urteko txirrindularia izan da, lasterketa esentira zitula, eta, pistan ondo ibiltzen den txirrindulari indartsua da, eta behintzat atagoitiko portua ondo emango zaiola ziur dago, gero beste kontu bat izango da, hola beharriako aldapatan nola moldatzen den, edo Gabiriko portuan, ez? Baina, hasierako bi portu puntuable hauek behintzat, ez dira arazoa izango behantzat, eta ikusten dugu, urmaiztegira hurbiltzen nahi diela txirrindulariak, eta atagoitin sartuko gara laizter. Ikusten dugu hor, esango nuke, Danena taldeko Juren Aperribai dela bain korte honetan sartu den txirrindularia, ikusten dugu Bizkai taldeko txirrindulari gehiago, Zuk eta Bidor taldekoa, KH7, Arriatondo jarraitzen dugu hor, Baket taldeko txirrindularia bat baitare, txamezela, Aritz, talde asko, eta, kantidadez, izango dira 15 bat, 20 bat txirrindulari, Bai, eta atzean pelotoia zabalean ikusten dugu, beraz, esan nahi du ez dagoela intentzio handirik amitzat txirrindulari
hauek harrapatzeko behingoz. Eta aratz behar da intentzioa jartzen nahi dena talde honetan, Nahiz eta jende asko sartu den hemen, kolaborazioa ohikoa den bezala ez da oso fin juten hasieran behintzat, korredore asko behintzat saiatuko dielako eskakeatzen esan gau nuke. Eta katxe ziteko txirrindularia ez do guztua egoera honekin, eta talde honetatik saiatzen dabil, beste eskapa txikiago bat itia lortzen den, pixkat kolaborazioa handitzeko asmotan, Bai, azkenen olako talde honditan hasieratik ere ez baldin badago oso argi kolaborazioa eta arte egitea oso zaila da, nahiz eta pelotoia gutxi. Horrik zaigu bakeko txirrindularia, eskuakin beste ieskideak animatzen pasatzea, eta horrik ikusten dugu, oraingoz danak pasatzen nahi dira, baina beti egongo dira txirrindulariak atzean eskakeatzen saiatzen, izan ere orain berehala Ormaiztegira iritsiko dira, Ormaiztegin paso nahiko arriskutsua izango dute, isleta bielata, eta ondoren berehala Atagoitikin hasiko dira, eta bertan ikusiko dugu lasterketa nondik jun daiteken, ez? Esaten genuen bezala, hemen da denenako txirrindularia Julen Aperribai, zuk eta biok Leitzako taldeko txirrindulari bate bai hemen, Utbel 74, Aratzuna 9 bera, baina tropela bertan da, tropela ez da guztua bain, ez dara hainbesteko talde bat aurrian eukita. Eta, ikusiko du, Atagoitiko lehenengo aldapatan nola aldatzen den panorama. Gero, aipatu behar dugu Aritz, bi Atagoitiko portuak puntua behintzat kilometro aldetik oso punto diela. 12 kilometroko tarte batean bi aldiz zigotzen da Atagoiti, bat alde bakoitzetik. Eta aipatu behar da, Tegileri arteko kruze hortan, Berinkolako biraje hoi, bai dela puntu bat, nahiko kritikoa, kasu honetan bai aurreko grupo honentzat, nahiko handia delako, eta batez pelotoientzat, hoi bai dela, esango nuke karretera zabal batetik sartzia karril estu bateko bide batea, eta, tatean daude gaina kurba itxuak, eta baden nahiko handia daude baitare, eta, hor arazun bat izan ezkeo oso zaila izango da behintzat zuzendariantzako lana, kotxiakin txirrindulariak aurreratzea ezinezkoa delako, eta, da puntu bat, aurrian kolokatuta sartu behar den bai edo bai, naiz eta karrera ez oain erabaki, behintzat arriskuak egiteko, eta tensioi behintzat jasan beharko dute txirrindulariak lehenengo Atagoitiko eta bigarren Atagoitiko tarte hortan. Bai, egia da, eta esan darra bai, bidestu eta gero Atagoitirik igoko dutela ez, bestaldetikan, eta egia esan bestaldetikan Atagoiti igo ondoren, agian garrantzitsua izango da jetxiera igoera beha baino. Jetxiera izango da bain igoko duten aldetikan, luzia, kurba askokin eta eskerra lehorra dago, baina guztia da honetan oso arriskutsua izaten da jetxiera hau. Eta aurreko grupo honek, segundo dixentiak hartzen nahi dira honetan, eta Atagoitiko sarrera hartu duten honetan, entzongo dugu gaur goizian, irteran, hotxe taldeko JRG Norclamp, hotxe taldeko Mane Solaiz txirrindulari oihartzuarrak mandizkigun hitzak entzongo dugu hain. Egunon Mane Solaiz, hotxe taldeko txirrindularia, berez kluba mountain biken zentratuako kluba izanik. Ze suposatzen duzuentzako lago karrera bat lehiatzea temporada bukaeran? Gila esan mendiko bukaera bai guztaia bukaeran bukatu genuen, gero deskanso batin, eta oain asuma dut ziklokros pixka diteko. Orduan, oain jakinik olako kategoria bateko karrera hola erroka politia ekipuantzat tortzia eta pixkat ekipo erakustia, eta preparazio zela hartzeko ere bai oso ondo tortzen zaigu. Eta nola ikusten zu gaurko ibilbidea, eguraldia eta bar? Egualdia paregabia oso ondo, zino beha, eta rekorridua hasiera lasaia nahiko janua dakau, eta gero hasten da behin behasaindik pasata
orduan hasten da karrera esango genukena. Hor, portu parea datu bastante gorrak, a ber, pelotoia nola joan, eta jungo goia ikusten, eta probatzen pixka. Eskerrik asko eta zorte hon. Hemen ikusten dugu, Manexen hitzak entzun ondoren, hemen ikusten dugu talde hau dijoala aurre eruntzoain, ez dakizkigu diferentziak eta bar, ikusi dugu beste txirrindularien bat eta lehenengo ranpatan ja gelditu indiela, eta ikusten dugu, katxeaz egiteko txirrindulari bat, Bizkai taldeko esango nuke Aitor Igoa dela, txirrindulari oso ona, lasterketa bat irabazi zuen behintzat orain dela aste gutxi. Eta ikusi bezala, lehenengo aipatu dugun bezala Atagoitiko igoera, orain ikusten duguna bezalako errepidia da, bikarrilekoa, aldapa handi gabekoa eta relevoka juteko moduko portua da eta relebo azkarrak. Iaia txirrindularia bentsat ikusten dugu nola den januan jutia bezala kasi-kasi, egia da sufritzea joango diela, baina rodatzeko modua oso antzekoa dela januan eta hemen, eta ikusten dugu tropela ez dela azaltzen atzeko iruditan. Ematen du aurreko talde hau tarti erikitzen nahi dela, eta oso tarte interesgarria da talde asko daudelako. Talde asko daude, 10 txirrindulari dira gutxi gora bera hemen daudenak, eta ikusiko dugu Atagoitikoian zenbat iristen dien. Esan bezala oso portu tzana delako eta abiadura handituko delako. Hemen 8 taldeko txirrindulari bat, hasiera batean portua aurreko taldeakin hasi du iparraldeko txirrindulari hau harrapatzen, eta Pello Munduate dela esango nuke. Baina inorrek ez dio jarraipen ematen, tropelian bertan oain nintxe, geldialdia hola ematen du. Esan bezala talde asko daude aurrian, eta, esango nuke 10 talde ezberdin daudela, dorsalak konprobatu arte behintzat. Hogeita talde daude gaur parte-hartzaile zerrendan, eta horietatik 10 aurrian ja presente daude. Txirrindulari batzuk ikusten dugu baita sufritzen nahi diela hemengo erritmoarekin, grupuan erritmoa ezin segita biltzalako. Eta Aratzuna da hor hasierako posiziotan, esan bezala bere eskalatzaile indarra edo erakusten nahi dena. Badaki hau bere terrenoa dela eta bere lasterketa irabazteko aukerak ihesaldi batean ondo jorratu ditzakela. Eta ikusiko dugu nola dijoan karrera aurrea, eta tropelarekiko ezberdintasun bat, edo behintzat referentzia bisual bat edo ematen diguten. Katxiziteko txirrindularia da baita ere, erritmo jartzen nahi dena. Eta hemen, orain entzun berri dugun Manex Olaiz txirrindularia Oiertz barra ikusten dugu tropelatik tiraka bere taldekide den Pello Munduaterekin batera. Decíamos que estamos en los primeros kilómetros del primer puerto puntuable del día, que es Atagoiti, y de los 24 equipos participantes que tenemos hoy en Beasain, hay 10 representados en el primer grupo, y que era Manex Olaiz el corredor que está tirando ahora junto con su compañero de equipo Pello Munduate, del equipo JRG Nordclamp del club de Oche. Los más interesados en que ese grupo no se vaya demasiado tiempo. Pero en general vemos que el pelotón está subiendo a un ritmo tranquilo, mientras que en este grupo delantero se ve otra intención. Sí, lo normal sería ahora que estos corredores vayan ganando
distancia y que el pelotón, por lo menos en esta subida de Atagoiti, no apriete mucho. Luego ya después de este puerto, pues ya veremos a ver en el pelotón si algún equipo quiere coger la iniciativa o si en cambio vemos también más ataques y se genera algún otro corte, ¿no? Comentábamos que hay 10 equipos representados, pero hay 2 corredores, según vemos en las imágenes, son 2 los corredores del Bizkai, con lo cual son 9 los corredores los equipos que están representados en el primer grupo. Esaten genuen, bi txirrindulari sartu ditula korte honetan Bizkai taldeak, beraz, bueno, 9 dira aurrian txirrindularia dazkaten taldeak, patu ditugun 24 talde parte hartzaileetatik. Eta, bueno, ikusten dugu erritmoa oso bizia dela, eta Aitor Rigoa bezalako txirrindulariantzat, aipatzen genuen, Eneko Ugartemendia eta horrelako txirrindulari indartsuantzat, portua eramangarria egiten dela, eta gainera, oso ritmo bizian iotzeko kapazitatea gatela. Bai, eta azkenen hemen aurrantzun da, pelotoian jutean tensioi kentzaute, eta pasatzen ikuste guaina pasatzen nahi diela danak, beraz horrek esan nahi du ondo konputzen nahi diela, eta hemen pelotoian ikustego eraso gehiago zitu, Eta hortxe tropela ikusten dugu, hartu posible izan txuguna referentzia, ondo hartu baldu maitugu entzat irudiak erabilita, esango nuke gutxi gora bera, minututa 15-teko tartia dakagula, minututa 20, tarte ofizialak edo pasatzen dizkiguten, baina, referentzia gitxe erabilitzakegu, Ikusten dugu baitaren nola, aurreko talde hau Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko kotxe neutruak kubritzen duen. Horrek esan nahi du epaileako indikamentzat ez dutela uzten tropela aurreatzen talde zuzendariai, eta ikusten dugu hemen txirrindulariak ez daudela pozik egoera honekin, eta aurreko taldea harrapatzea bidian dijoazela, eta erreakzionatzen saiatzen nahi diela. Baina, azkenen gehienetan kontraeraso hauek ez dute ez dira erabaki horrak izaten, gehienetan ez dira urrutira juten, eta egia esan behin ni esaldia junta geho erasoiek, gehienetan ez dira juten oso urrutira. Ikusten genuen tropeletikan saltu egin duen txirrindulari hoi, Purito taldeko txirrindularia zela. Dorsalak pasatzeko moduan dauden behintzat hemengo aurreko talde honetan. Aurrean Puritokoik bada? Bai, ointxe tiratzen nahi den txirrindularia hau da Puritokoa uste dut, iruditan. Bai, ez bai. Igual beste txirrindulari bat ere nahiko ez, aurren jarri. Ikusten dugu hemen, esan bezala, portua etzana den arren oso luze juten da eta ritmo bizian ilotzen da, beraz aurrekuai ongi txetxi bertzaio ruedan bestela asko sufritzen den portua da baita. Bai, azkenen portu honen zailtasun nagusia distantzia da, ez? Juvenietan ez daude ohituta gehienetan hain portu luzeak igotzea, behientzako, 10-15 minutuko esfortzu hauek goraga ez dira ohikoak, eta batez ere seguraski bukaeran ikusiko dugu nola txirrindulari gehiago kostatuko zaien. Eta bestalde garrantzitsu izango gaina, eta goiti bintzat aurren koronatzea ez, gero jetxira eta gero bere ala iritsiko dielako tarte bideiztura, eta iesaldikotza baino gehiago pelotoiantzako izango da interesgarria zati hori. Hoi eta aipatu dugula Atagoitiko koronatzean,
urbil daudela txirrindulari hauek behintzat, puntuak egongo dira jokoan. Hirugarren mailakoak izanik portu guztiak, 3 eta puntu bat banatuko diela mendiko sari guztietan. Ikusten dugu nola federazioko kotxia bea aurrea pasa den. Horrek esan nahi du, tropela, teorikoki hurbiltzen nahi dela, eta aurreko talde hau eta tropelan artean zeuden ibilgailuak, kendu behar dira, ez tropeleko txirrindularia favorizitzeko, Bai, eta hauek gustautenen ere kotxea pasatzen nahi diela. Bai, hori ikusi dugu baita ere kotxe txurioi, segurazki da juezan kotxe izango zela, eta erabaki dute bakarteko ibilgailu guztiak kentzia, izan bezala, tartiak txikitzen joango dielako, edo baita ere, atagoitiko gaina iristen egialako, eta aldapaberako zati hoi pixkat lasaiago iteko, eta tropeleko txirrindularia ez arazoik sortzeko. Txirrindularia ikusten dugu nola atzea behira dabiltzan, horrek esan nahi du, tropela biztan izango dutela igual, eta kontrolatzen dabiltza. Sufritzen ikusten dugu, Portuan gaizki txamar pasatzen nahi da txirrindulari hau, 62 da, ez? Bai, 62 ematen du. Eta hemen, hau izango, pelotoian atzekaldeko irudiak izango dira, segurazki ikusita txirrindularien ritmoa. Hau da. Eta hau lasterketa burua, bai. Atzetik sartu da grupotxo bat, Aritz, eta txirrindulari bat oztatzetik, Bain izango dira 20 bat txirrindulari, 25, baina, esan bezala oso subida gogorra da, eta iruditu zaren Joan Cardona bea sartu dela talde honetan, baina, hoixe, taldi hau handitu dela asko. Eta segurazki pelotoia bertan egongo da, Haue goain sartu badia, pelotoia oso urriti ez da egongo. Eta gaina Joan Cardona bezala txirrindularia sartu badia, Ikusi behar dugu bain, aurreko txirrindularia behin nola antolatzen dian. Ara atzuna 9 ikusten da pixkat, metro batzuk galtzen edo guzten nahi dela, ikusteko, behin ikusita, txirrindulari garrantzitsu asko sartu digatzetik, eta hori ere bai, lan egin berko dutela. Bai, hori da, askotan nolago txirrindulari garrantzitsu sartzen diren aurren ere, karrera pixka blokeatu iten da, ze beste txirrindulari normalan bezala ez dute oso rotira jo nahi olago txirrindulariek, bitelako gero, bukaeran behien aurka ezar gutxi gatela. Egon ikuste dugu, atzian txirrindulariak datozela, batzuk talde honetatik gelditzen, beste batzuk pelotoitik aurrea iten, eta laizter iritsiko dira ja eta hoitik gaina, Ikusiko dugu abetzen lortuko ditun puntuak pasaera hontan, eta atzetik ikusten da, esan bezala txirrindulariak ikusten da subida gogorra indutela, nahiko zatituta dikoa tropela edo tropeleko hasierako lehenengo txirrindulari behintzat, eta ja Aritzek esan duen bezala, hemen koronatzen ja, seituan pasako dute mendiko saria txirrindulari hauek, eta ikusiko dugu nola banatzen justen puntuak. Comentábamos que acaban de entrar corredores provenientes del pelotón en la subida y que el pelotón ha tenido que hacer una última parte de la subida bastante rápida porque se ve todo fraccionado en grupos y por lo menos esa primera parte del pelotón que ha conseguido entrar a cabeza de carrera pues ha tenido que hacer una subida muy rápida donde vemos aquí al mismo Joan Cardona poniendo un poco de ritmo en esta cabeza de carrera y el sprint por el premio de montaña. Que tenemos ahora el corredor del dromedario. Vamos a ver. Vemos también a todos los auxiliares de los equipos. Y se le ha hecho largo al sprint, al corredor de dromedario.
Tenemos ahí al mismo Aitor Rigoa, creo que es el corredor de Vizcay. Y aquí sí, acaban de pasar la línea del premio de montaña. Y después de la bajada ahora de Atagoiti, que es una bajada corta, comparada por lo menos con la subida por este lado, es una bajada corta que enseguida pues bueno, saldrán al cruce de Salvatore, al cruce de Telleriarte para entrar en Rincola. Vemos aquí lo que queda del pelotón, que está Beñat Sainz aquí. Lo dicho, una subida bastante rápida porque el pelotón se ha quedado en unas 60 unidades de los 130 que salían al principio. Vemos aquí el corredor del Vizcay haciendo la bajada de Atagoiti y enseguida pues, entrará a la carretera es la carretera de Udana entre Legazpi y Oñati, pero en ese punto pues al inicio de las trampas de Udana cogerán el cruce a la izquierda para hacer el viraje en Brincola que hemos comentado que tiene su complicación. Esaten genuen, oaintxe ikusten dugula hemen Bizkai taldeko txirrindularia, bajada hau seituan ateatzen da, ateako da Legazpi eta Oñati artean doan Udana portuko errepidera, baino Udana ilotzen hasi aurretik ezkerrea hartuko dute cruze bat, eta horrengo dute lehen aipatu dugun Brinkolako zeharbide arriskutsu eta estu egin. Mendiko sariko esprinak eragin duen, aurreko talde hori pixkat deskontrolatzea berriro. Eta hain pasatzen dizkigute mendiko sariko dortxalak. Lehenengo mendiko sari irabazi duen txirrindularia Aitor Rigoa izan da. Bigarren sailkatua Jaime Torres Bea izan da, lehen urteko irabazlia, eta 111. dorsala izan da hirugarren sailkatua Sergio Gámez. Esan bezala beste 4 sari izango dituzte mendiko sariko sailkapeneako, eta 3, 2 eta 1 puntu banatuko dira, horietako bakoitzean, gero general batin, eta metan ikusiko dugu abertzen puntu gehiago, sari hori irabazteko. Bi txirrindulari juntatu dira bain aurreko posizioetan, Aitor Rigoa Bea eta beste txirrindulari bat, eta atzetik seituan 5 segundara aurretik zijoan talde horren beste txirrindulariak. Gehatzen dienak, ez? Azkeneko subidauta gero eta bueno, pelotoian atzetik sartu dienak ere bai. Pelotu ondi hartu dute eta bueno, jetxira aprobetxatuko dute pixkat arna sartzeko eta berehala sartuko dira ja, Brinkolako biraje hortan. Eta bueno, hortikan ateratzen dianen ikusiko dugu, ea nola ateratzen den karrera eta ze txirrindulari, dauden indartsuen. Eta ikusten dugu nola pixkat ematen duen liatu indielari txirrindulari hauek, zentzuzkoa da aurretik zijoan talde hori itxoitia pixkat aritz, bi txirrindulari hauek bile bakarrik behintzat, ikusita bertan daola behaiekin portua jo duten beste taldekideak edo beste txirrindulariak ez. Zentzuzkoa da gelditu eta pixkat indarrak aurrezte hortan berriz gurpila esartu, errekuperatu eta hurrengo Atagoitiko igoerarako prestatzea. Gero bai Atagoitiko igoera hau izango dela motxagoa eta aldapa bera bai izango dela luziagoa eta oso errebiratua. Ikusten dugu txirrindulariak aurrerapenak helduko diela, Eta aurretik ikusten dugun txirrindulari hau, Eritzatxaga dena ematen duan taldeko lehenengo urteko txirrindularia, oso denboraldi hona iten nahi dela baita ere, batez aldapa gora moldatzen dela ondo, eta urte behintzat denboraldi honetan aratzunanoekin batea iesaldi deixente hartu juzte, eta bilen arteko lehia poliak egon dira. Hurrengo urtean, Tropel Gipuzkoarra behintzat, erreferente izango den txirrindularitako da, eta ikusten dugu hemen, Joan Cardona txirrindularia baita ere Irunesekoa, Polito taldeko bi txirrindulari gutxienez badaude hor, eta txirrindulariak jateko aprobetxatzen nahi dela. Hau da, Brinkolako birajeko kruzia eta ikusten zuten bezala oso paso estua da eta arazoak ekiditeko
garrantzitsua da ondo kolokatuta jutia. Zuzendarian taldiak ezingo dutelako inolako eskuik bota, ia errepindotik atean. Egia esan beti paso hauketan nuetu da iesaldian jutea, eta pelotoian jutean tensioi aurreztea, zemen atagoitin sufritzen nahitu dianak, eta pelotoia eutxi diotenak, hemen atzen sartu ezkeo, gero errepide estotatik ganateatzean kriston latigoa egoten da, bidestuan sari dautan, eta, zenen indarra galperrikan urten dira horratzean dauden korredorek, eta asegura eskila hemen pelotoian aurren eta iesaldian aurren difuazten txirrendularian izango dira lasterketan zer esan emoko dutenak. Jaime Torres dela esango nuke txirrendulari hau. Eta segituan ateako dira, errepide estuendatik aritz, hemen zati hau da pixkat, esan duguna, komplikatua, baina berriro biraji hartuko dute eskubiruntz, oso kurba itxila da, 180 graduko kurba bat ia, eta arrasante aldaketakin behintzat, kontraperaltatua edo esango nuken. Eta segituan ateatzen dira berriro udanako errepide hortara Legaztialdea juteko, eta berriro ere, oain aldapa bera indugun zatilloi igo, eta hola berri aldea, atagoitiko bajada luzia enkaratzeko. Txirrendulari guztiak hemen eskuak bizkarrea bota eta jateko aprobetxatuz, ikusten txugu. Hoi da, eta eskerrak euraldi hona gaten, bide estua hau eta gero atagoitiko igoera eta jetxira hoi berez arriskutsua dira, euriak inoendik arriskutsua izatea, eta eskerrak, euraldi hona daukatela gure txirrendulariek, eta hemen iesaldikoak, ja berehala aterako dira estugune hontatikan, eta esan bezala, orain atagoitirantz joango dira, eta jetxi duten lekutikan igoko dute, eta igoko duten lekutikan jetxingo dira. Posible den lasterketa burua eta troperan arteko tartiak jakitia, hemen ikusten dugu aipatutako kurba iztu eta itxi hori, eta karretera zabaleateako dia berriro, Hemen ikusten dugu Berinkolako birajeko azkeneko zatila, eta errepide hau ateatzen da sentako udanako jeitxiera hortara. Baketa aldeko bitxirendulari momentu oro grupo honen bukaeran, pixkat lanoi esakeatuz, bitako bat da bain 51. zenbakia grupo hortan sartzen nahi dena, Josu Odriozola txirrendulari eta bere taldekidea Oian Villanueva da. Egia esan ongi eskaketzen nahi dira tiratzetik gan, eta ikusten da bain dikan lasterketa asko falta dela, tropelareare ez da oso urruti izango, eta indarrak regulatzia oso garrantzitsua da. Atagoitiko igoera honek, ez duelako igual kriston mina emango, baina behin hola berriara nahi iztean rampa horiek ja min gehiago emango dute, batez gero gabiri eta berriro hola berriara junberutela ikusita ja portu guztiak pixkat enkaden dago daudela, eta errekuperatzeko zatilare oso txikiagoa dela. Txirrendulariak denbora guztian atzea behira, referentziak hartu nahian, Bizkai taldeko txirrendulariako hain talde honen lehenengo postutan, lanean. Eta ikusten dugu pelotoia, ze jarrera dagan, ea nola ikusten ez, ea ekiporen talderen batek
iniziatiba hartu duen, edo jarraitzen dugun beste kontra eraso guztien. Esan bezala, aritzen leheno, 10 bat, 15 bat minutuko aurrerapenakin dikoaz txirrindulariak, ikusiko dugu gero portutan zer ritmo jartzen duten eta nola moldatzen dien, baina hasiera batean, leheno aipatu dugu ordutegiarekiko aurrerapenakin goaz, eta hola jarraitu ezke, ordu bat aldea behasaingo egunduan egon beharko dukera txirrindulariak. Ipar makina dimak taldeko Joan Kartona ikusten dugu hemen oain, bere errelegua eman eta taldean atzekalderaino etorri dela. Hor ikusten dugu, minuto bateko tartia ematen digute. Momentu honetan, lasterketa burutik tropelio. Hor ikusten dugu lasterketa buru honetan dauden txirendolarien dorsal zerrendak, Eritza Txega ikusten dugu, Anpo taldeko txirindularia, Joan Cardona, Aratzunanue. Eta ikusiko dugu, esaldia unaino iristen den, esan ikusita zeiatzen den, minutu bateko aldea seuraski ez da nahikoa izango, mugara iristeko. Baina, behintzat hor aurre noen ikusten dituguna, seuraski baten bat bukeran ikusiko dugu. Minuto batekin, behintzat minuto baten gehatzen baldin bada tartia, ez da oso esanguratxoa ikusita lau portu falta diela aurretik, eta txirrindulari garrantzitsua daudela oraindikan atzeko taldean. Baina bai da korte arriskutsu bat, esan dugunagatik, aurrean badaude txirrindulari gaixente, eta ikusten dugu interesa daudela aurrean talde hori ez gelditzeko, beraz, aurrean txirrindulari garrantzitsua sartu dira esan bezala, tartian Jaime Torres beha, orduan, bintzat, nik ez nuke itxoengo azkeneko Olaberriako rampata aurreko taldea kontrolpian edukitzeko, esan bezala, eta goiti honetan ja kontrolatu beharreko lukete tartiak, baina Olaberriako zubiatik aurrea, baina Olaberria da oso portu irekia, en el sentido de naizta atzeko grupuan joan, aurretik ikusten dela taldean nondi joan eta zenbateko distantzia da hon, eta gestionatzen hasi beharko dute Olaberriako rampa hoitan tarte hoi. Ni esaldi ikusten dugu, eta ez dakit, 2 minutu bateko tartea ikusita doi nundi joazten eta lehen ikusi egula pelotu ja buelte ematen naizela, ez dakit, 2 minutu bateko tartea dago, nahian gutxi gore ondaite, Eta aurreko grupo honetan, esan bezala Aitor Ligoa eta Iñaki López Bizkai taldeko txirrindularia dira, Zu eta Biok taldeko Joritz Torronsoro, gero Bake taldeko Josu Odriozola eta Oian Villanueva, 52 dorsalakin Josu Urruti Kafe Dromedario Fotameteko txirrindularia dakagu, Bai Xeberreko Hugo Marrasel 81. zenbakiakin, Sergio Gámez bea KH7 txirrindulari taldeko txirrindularia, 11 zenbakiakin. Eta, gero 126 zenbakiekin Iban Roure eta Santiago de Gaudia Purito taldeko txirrindulariak, 123. zenbakiarekin esan bezala Eritza Txega, etxeko taldeko txirrindulariaren urtekoa, eta 133 zenbakiarekin hemen atzean ikusten dugun Joan Kartona. Tartia oain 50 segundotara jetxi da, ikusten dugu, orduan tropela ez dijoala guztiz lasai, eta esan bezala, iesaldi hau kontrolatu nahian da bilela, eta ikusten dugu nola sartu denoain berriro atagoitiko portura. Hau da lehenago aldapa bera indute zatila, eta oain aldapa gora ingo dute, eguneko bigarren portu puntuagarria harrapatzeko. Pelotoian, ikusten dugu ekipo batek erantzukizun hartu dela, ez? Iparralde taldea da, bai. Iparraldea, ez? Hiru txirrindulari behintzat, tirakala ditza, iparralde taldekoak. Laugarren postuan ikusten dugu Beñat Saint bera dela, erne dabilen txirrindularia, 54 segundo dira hoen, Egia esan noain erde jutzeko garaia da, Eta hemen ikusten dugu
Jaime Torres, Sanzuraldeko txirrindularia, pentsatzen dugu iesalditik aurrea ingo zuela, Bai, seguraski bai, lehen urtean iragazizun txirrindularia dau, bigarren urteko juniorra, eta ritmo bizian dijoala emateko, Ata goiti gora, eta... Esan bezala, igoera laburragoa da, lehenengoko egin konpartuta, eta puntu honetan aldapa bera izango dute luziagoa, eta konzentratu beharrekoa, nahiz eta penditza ez oso handia izan, oso aldapa bera azkarraiten delako, pedaleatzeko aldapa bera bada, eta nahiz eta oso arriskutsu izan badaka behintzat bukaeran, kurba pare bat, ezagutu gabe junezkeo, arriskutsua izan ezkenak. Bai, eta askotan ikusitu jetxira hortan erorikoak, askotan ikusitu gure bai, zuloak indiela jetxira hortan, eta ikusiko gu batez ere pelotoian zer gertatzen da. Esan bezala, Jaime Torres da bain, iesaldian zion adostasunakin edo ritmoakin etzola pozik, eta momentu honetan erabaki du, aurre egitea, minuto bat eta 6 segundo ateatzi izkilo tropelai, eta tartean, bere iesaldiko lagunai, 20 bat segundo dateako izkilo gutxi gora bera hola ahojo kalkulatuta. Hemen, erreakzionatzen da biltza txirindulari batzuk, tropeletik aurrea ematen du, edo behintzat grupo honetan, esan bezala, iparralde taldeak eskaretzen dela tiraka. Baina, indikan, ez dakit, Jaime Torresentzat 50 kilometron faltan, bide guztia bakarrik egitea ez dakit nik oso gomendagarria, baina, fuerte baldin badago eta bakarrik egin nahi badu dana, kristona izango zen egia esan. Askotan, iesaldian ez da honen adostasunigan, fuerte baldin bazaude, hobeto da bakarrikan jun, eta bakarrik egitea bidea. Argi do, kapazitatea dakan txirindulari badela, baina egia da, iesaldi hortan oso jende indartsua dagoela baita ere, esan bezala, Iban Reure bea sartu dela talde hortan, Joan Cardona bea, Aratzunanue, eta nahiz eta atagoiti noain indarra eduki, atagoititikan Ola berriara zati tramo llano bat dola, bera bakarrekan, atzian adostasuna dola beti ere, zaiek modula hor mantentzia, ez baldin bada atagoititikan Ola berrirako bidean, Ola berritik gabidirako bidean izango da, eta, esan bezala, kontrolpian izan beharreko txirindulari bada, eta zati llano horiek aprobetxatu beharko dira, txirindularia barrapatzeko edo tartiak mozteko. Betire, atzian ez badu interesa, korredore hau kontrolatu baino, behakin sartzeko, ez? Interesgarri izan daiteke, igual hurrengo portuan, Aratzuna bat entzat, korredore hau kontrolatzen saiatu baino, beha harrapatzen saiatu eta beha egiteko jarrekin putua, ez? Honek aurreiteko erabaki hartu den momentuan, esan nahi du indarrakin dihoala eta garantzitsu izango dela, gaurko lasterketa. Ikusi egoia atagoitiko jetxieran daude oain, lehenengo pasada atagoitin, eta badugun iesaldian informazioa honor dakau, 20 segundo? 15 segundo, gainean dago iesaldia, eta, seguraski, jetxira hontan, izasai esan bezala gero zati januan, edo behintzat Ola berria eta Gabiri arteko zatian, seguraski harrapatuko, ez da oso tarte handigo. Hemen ikusten dugu isaldian beste zatila, txirindulari metro batzuk hartzen dira, baina batez txirindulari Gipuzkoar eta Euskaldunantzat oso jetxiera ezaguna dakate. Ikusten dugu tramo batzu nola duen bizkat umeduago, eta kontu zibile beharreko bajada dela, baina hortxe daude. Nahiz eta 6 segundo markatu hor,
txirindularia gainean dago. Jetxira luzia dakagu hain, eta seituan ormaiztegin izango geha, eta inberko duguna da ormaiztegitik Beasaina jun eta Ola Berriako errepidea hartu. Non, berriro eguneko hirugarren mendati izango dugu. Hori da, eta hau da, txirrindulari. Hau lasterketa burua jo. Lasterketa burua da, eta txirrindulari gutxiago daude baina. 6-7 txirrindulari osatuta dago taldea da. 5 txirrindulari aurrean, eta kasi 7 txirrindulari honen alagoena habilidadeak ikusten da, Hal nahiz dago, ez txirrindulari bat ikusten den, kotxian atzian, hotx ikusten gen nola juezan kotxia apartatu den, agatzetik zero zen txirrindulariai pasatzen usteko. 59 kilometro helmugara momentu hontan, eta esango nuke zati erabakikorrena edo zati gogorrena, ez? Joen gaitu zaie, jetxiko dia bera Ormaiztegira, eta Ola Berria ioko dute berehala, kilometro gutxi batzu barru. Heni guztego jetxiran, kasi motoan gaina juten txirrindulari hau, ongi jaisten nahi da, eta, tarte oso esanguratxo egiz, baina egia esan taldean ikusten dira, zulo batzuk, txirrindulariak guztegu, atzetik bi, beste bat ator gero, eta tarte egiten nahi dira, oin jetxira honetan. Así que Ormaiztegira iristen dianen gero ikusiko dugu ea lasterketa zeitxura duen, ea tartean gelditutako txirrindulariak edo aurrea egiteko habilidadea gaten edo pelotoiak jango itun, eta ea pelotoian ere ze intentzioa dauden. Eta momentu honetan sartuko dugu gaur goizian indako beste elkarrizketa bat, kasu honetan Hipermakina Dimak taldeko Peru Garro eta Oier Ugartemendia jarriko ditugu entzuteko. Egunon Peru eta Oier, Dimak Hipermakina taldeko txirrindulariak, zemuz ikusten dute rekorridua gaur, Oier? Badakigu gogorra izango dela, lehenengo kilometroak bastante llanak, pero gero ja eta goiti ondotik denbora guztian goraka, bosportu eta gehien bat Ola Berria sufrituko dugu seguramente. Eta Peru zemuz ikusten taldia nola iritsi da denboraldi bukaera hontara? Nik uste joantarri fuertea dela, eta posibilea doztatela Ola Berrian horinekin egontatzeko eta meta ondo jatzeko. Eskerrik asko eta zortean. Eskerrik asko. Hemen ikusten dugu lasterketa burua, Peru Garro eta Oier Ugartemendia txirrindulariak entzun eta gero. Atagoitiko bigarren pasaera hontako dortxarak pasa dizkigute. Kasu honetan bat dorsala izan da leheneko Atagoiti, esan ez dela Jaime Torres bakarrik pasa dela. 13 dorsala izan da bigarren, Aitor Rigoa, eta 121 dorsala Iban Roure bera izan da hirugarren sailkatua. Hemen ikusten dugu iruditan sailkapen virtuala, Jaime Torres izango litzake bain 5 punturekin sailkapenean lider virtuala izango duke. Eta lehenengo Atagoitin, lehenengo postuan pasa den Bizkaiko txirrindularia bigarren postuan ikusi pasako zela bigarren Atagoitin, eta puntutan berdinduta daudela Mateu. Aitor Rigoa eta Jaime Torres bera 5 punturekin bakoitza, eta gero beste bi txirrindulari 111 eta 121 dorsalak izango dituzke, Sergio Gómez eta Iban Roure bakoitza puntu banarekin. Baina gila goraka beste puntua da, Jaime Torresek. Eta gatzen diren 3 portutan aukera gehienak da ditu, eramateko mediko serio.
hau esango nuke lasterketa burua dela, eta aurretik ikusten egiten dugu partian dago aurreko taldetik falta den jendia, Aratzuna nuen, Joan Cardona eta bar. Eta goia, ez zai asko falta, hor maizteira iristeko. Bost txirrendulari juntatuko dira hemen aurren. Eta bueno, ea ze distantzia daten tropelarekiko, ea tropela ze jarrera hartzen duen. Eta bueno, ikusiko dugu, oain lasaketan nola ikuan. Bai, zati txiki bat falta ja guain ja lehenbizilian niko kruzeo pasa, eta gero ja maiztegiko pasaera egiteko. Oso pasaera azkarra izango da, paberatik daude gatozelako, bai gila da hor bai daudela pare bat isuletak kondutan egoki beharrekoa, bueno, ongi seinalizatuta egongo dira, eta behintzat lasterketa buruak ez barazuik izango horiek ondo pasatzeko. Hoi da, Eta bueno, esan oso lasterketa politik ikusten nahi da, oso gogorra izaten nahi da, hasieratik oso azkarra idea juten. Alegira jonda buelta ziztu bizian indute, erasokin denbora guztin, gero gogoratu, tarteko helmuga behasik eduki dute, eta horren ondoren, egin da iesaldia, eta goiti hasi baino lehenago, eta bueno, eta goiti, lehenengo eta goitiko egoeran, beste batzu sartu dira pelotoian atzetikan, eta hau ditugu orain, lasterketa buruan, eta atzian tropela, ja nahiko txikila. Berrogei eta 3 kilometro falta dira helmugara iristeko, beraz, bueno, ordu bete, ordu eta laurden inguruko lana gelditzen zaie txirrindulariei, eta ikusiko dugu orain, ze txirrindulari dauden indartsuen, eta zein egiten duten aurrera, Olaberria portu motza da, baino lehenengo aldapak oso gorra dira, eta Gabirikoa ere tankera hortako subida da, pixka luzexioa, baina, bueno, 6 minutuko esfortzua da txirrendularia guntzat. Eta ikusten dugu nola momentu honetan, bueno, esan dizkiduten dozo aldeak ikusite, ikusten dugu Jaime Torres bera, Ben ikusten dugu hain momentu honetan bigarren talde honetan dauden txirrendulariak, 6 diela, Josu Deriozola, Zurruti, Aratzuna Nuebera, eta hemen daude Lierneko Kruzia pasa, eta Ormaiztegiko Herrilla pasako dutela momentu batetik bestea, Lasterketa burua hemen, 51 kilometrometara. Hoi da, eta oain, nola jutean karrera, gogorature bai, Beasainen Olaberria hilo jetxi eta Beasaina iristen dienen beste tarteko helmuga diko dugula. Eta hemen Ormaiztegiko pasaera, Ormaiztegi pasa, momentu honetan 12 minutuko aurrerapenak egin dijoaz, eta hemen dikan esango nuke 6-7 kilometrotara Olaberriko lehenengo egoera pasako dute. Momentu honetan bigarren taldia pasada Ormaiztegitik, iruditan ikusten duguna, Joan Cardona tartean, Puritoko txirrindularia, Bizkai taldeko beste txirrindulari bat. Bueno, hasieran aipatu behar dugu baita ere, lasterketa buruan Torres bea ez dela azaltzen momentu honetan, pasa diguten listaren arabera, momentu honetan aurrian dijoazen txirrendulariak Aitor Rigoa,
Oian Villanueva, Hugo Marrase, Sergio Gámez eta Iban Roure diela. Hemen ikusten dugun hauek, eta berrirore aprobetxatzen nahi dira pixkat indarrak berreskuratu, gure edan, pixkat jan, badakite momentu ontatik aurrea ja, lasterketa erabegitzeko mugimenduak egongo dira. Baita, Torres bigarren talden ere etzen zijoanikan. Bai, eta iruditu baina Paiot horrekin oso deigarri izaten dira iruditan ikusteko, baina ez egu iruditu ez lehenengo grupuan ez bigarren antzeonik, ikusiko dugu urrengo iruditan identifikatu posible dugun. Ez daki virtual atxuran bat edo erokuta txikin bat izango zuen. Bai, gozte dut zen, lasterketa buru. Berroi kilometro puntu hontan heldu gara, eta tendentzia puntu hontan igual errepideak berak egiten du, aritz. Piskat errekuperatzeko eta oso errepide favorablia da, ruedan juteko behitzat, gero, ikusi beharra do nola dakagun tartia aurrea eta atzea, Bai, baina, errekuperatzeko ere ez dakate denbo asko, ze Olaberrian bere lasu dute, Hemendikan 5 minututa ja bertan egoia, Olaberriko aldapatan, eta, ikusita portuan nola dan, segurazki talde honek aurreko grupua ikusiko du, eta pelotoiare gertu baldin badago, Olaberria beha rekta bat izan da, segurazki erreferentzia dugu dute, eta azkenen tropelak ere iesaldiko erreferentzia baldin badu, beste modu batea jokatu ezakete txorrondulariak. Hor ikusten dugu informazio modu bat artiak ematen, bere arbela tipikoakin, txindali informazio antza. Lasterketa burua momentu honetan, bigarren taldetik 15 segundura markatzen digute gutxi gora bera. Eta hemen pasa berri dute bertan daude, dabiliko kruzia, baina hain aurrea pasako dugu eta Olaberrira sartuko gea, gero tarteko muga lehiatzeko. Aurretik pasadien tarteko, 30 kilometruan izan dako tarteko ilmugei dagokionez. Lasterketa buruan behintzat ezakagu lehenengo pasuan puntuatu dugun zenbakilik. Eta, pentsatu genezake, momentu honetan lasterketa nola joan ikusita, behasain gometan, puntoz empatatu da egongo dien txirrendulariak izango dugula, orduan reglamentua jarraiki banatu beharko dela eta esenpotatu beharko dela. Eta segurra eski, bigarren tarteko helmuga eramaten duen txirrendularia izango da tarteko helmugen sari eramango duna, izan ere, bigarren tarteko helmugatik helmugara, 30 kilometro besteik ez daude, eta hemen aurren dihoazten txirrendulariak, hemen aurren juteak esan nahi du indarrakin dihoaztela, eta aurrean egoteko kapaziela, ez? Lasterketa burua nagozasuneko, aritz, izan dugu aritzen 5 txirrendulariak, arazoi gabe, eta, atzetikan bigarren talde ordan ikusten genuen igual arazo gixio zakatela, grupuare bai handiagoa da, eta ikusten dugu nola tartia zabaldu den oain 30 segundura gutxi gora bera, aurrian azkarrago dihoazela esan nahi du. Oain hemen Salvatoreko kruziontan eskubira hartuko dugu, eta Inicio Olaberriako aldapatan sartuko ga. Eta esan bezala, txirrendularientzat referentzia bisualak hartzeko puntu garrantzitsua da, ikusten delako, lasterketa guztia nola dijoan. Hor, 30 segundoko tartie eukita behintzat ikusten da oso ongi, nondi joan txirrendulari bakoitza, eta ikusi beharko da. Eta iruditzen zait... Tipo kotxea daude ere bai, horratzen, hasi Iruneseko kotxe ikusten dugu hemen iruditako eskubialdian, eta ez dakit hor dagoen Jaime Torres, hemen Aratzunoren atzian, nahiko maiotori iruditzen zait,
eta, bueno, logikoen egin litzake, bigarren grupo hontan egotia, bai, hemen txedo. Jaime Torres. Igual, jetxiran matxuran bat, edo eroriko txikin bat, Eta zu eta biok taldeko txindulariak da bain ritmo zitzen, edo erasoa jotzen, hemen aldak bat txiki bat dakagur, txiki bat, eta aurrengo errepetxua ja Olaberriako aldapa izango dira. Ikusten dugu nola aprobetxatu duten taldeko kotxiak baita ere esantzunez, Aritz, txindulariai referentzia batzuk eman, batek-ura edo janaria behar baldin badu abitu jatzeko, eta gero hemendikan ja, behin kapitiko karreteratan sartuta kotxientzako baita ere zailago izango da txirrindularian gana urbiltzia, orduan ikusi beharko dugu nola moldatzen den bakoitza eta nun sartzen den, ze grupotan sartzen den txirrindulari bakoitza gabiriko aldapa hoitan, Olaberriako igo jetxi hau ondoren. Hoi da, eta hemen ikustegu, ja Olaberriko igoera hasi dute, eta bueno, ze erritmoan igotzuten Olaberria bea. Bueno, ikusita karreran nola dikoan ikuste azkarri jokotela, ez? Subida nahiko azkarra ingo dute seguraski aurrean dikoazten hauek. Atzekoak ere aurrean sartzeko asmoa gaten. Seguraski saiatuko dira, hemen sartzen ez badia, nik uste gero ja zaiekiko dutela, ez? Bigarren taldeko txirrindulari horiek lasterketa burua hartzeko, eta erritmoa jartzen ikusteko, eta Bizkaiko txirrindularia atzera egiten. Bueno, ez esan bezala Olaberriako puntu iruditzen zain eri behintzat leheneko puntu kritikoa, edo lasterketa burua ja juten utzi behar ez dena, eta ikusten dugu hemen bakeko txirrindularia da 25 segundokin seguraski begi biztan izango du lasterketa burua, eta orduan mugimendu logikoa eta behintzat interesgarria da lasterketa burua hartzen saiatzea puntu hontan, batez ikusita bigarren grupo hontan adostasuna justuago dijoala eta bizkate jendia gehiago eskakeatzen nahi dela, Bai, eta, bueno, esan dugu Bizkaikoa gelditzen naizela, baina, bueno, igual bere ritmoa iotzea guzen zeion txirrindularia da, eta bueno, bakigu beha dela oaintxe bertan, 5 puntukin bigarren postuan dijoana, mendiko xelkapenean, Jaime Torres beha da, hemen ikustegun Sanseko txirrindularia lehenengo postuan dijoana, baina, bueno, puntukin berdinduta, mendiko sarirako, eta bueno, ikusten dugu diferentzia jeisten ari dela, lehenengo taldean eta bigarren taldean arten, bakeko hau estutzen nahi da, eta zian Jaime Torres ere estutzen ikustegu, baino taldea oingoz oso ikan dijoa, eta horra montatzen dute, bigarren talde ontako txirrindulariek. Hauek bata bestiai beirei dira, eta ikusieko, Bizkaieko txirrindularia sartu da lasterketa buruan. Gila aldapa gogorrenak ja hasirakoa dela, pasa dituztela, eta orain ikusteko, azkeneko kilometroa gelditzen zaie, penditza gutxigo dauka, eta ikusiko dugu, azte jarrera hartzen den lasterketa buruak. Hemen ikustegu bigarren taldia, Jaime Torresek jarraitzen du tiraka bere ritmoan, eta ieskidea gor jarraitzen dute, ez du amore ematen inorrek, beraz, bueno, fuerte igo harreman seguraski dana ematen ere ez diaiko. Eta Bizkaiko txirrindularia, leheno hasierako rampatan gelditzen ikusiegu eta orain aurre hartzen, egia esan indarrak ondo kontrolatzen dituen txirrindularia dela emateu, eta orain atzian sufritzen beste txirrindulari bat ikustegu, Gratxiziteko txirrindulari ikusten dugu sufritzen, eta Jaime Torresen ritmo jartzen. Bigarren grupo hontan eta ikusten dugu, talde kotxe guztiak gabiltzala hemen ja sartuta, Bai, así que tropela urruti hongo da, Kotxe gor baldin badaude, ez zituzten utziko sartzen kotxeak tropela gertu hongo balitz. Hainbeste kotxe ez behintzat, ikusten dugu erzu eta bio taldeko txirrindularia dela igual metro batzuk aldutuna,
baina, bueno, Olaberriako igoera hau ez da gorra izan, ez da oso luzia, orduan ikusi berda ber nola eusten duen horre gurpila edo kotxillara behintzat, eta Zuburruti dromedario taldeko txirrindularia zen baita ere Jaime Torresei eskuga botatzen izena, Txirrindulari hauek lasterketa buruan ja Olaberriako goiko partian daude, eta hemen ja aldapak pixkat etzaten dira, orduan behin honei iritsita ja koronel balakazu portua. Bai, eta hor profilan ikusten dugu, nun dauden, zein duten, atze gelditzen zaien, ikusegu hain Olaberria jotzear daudela, jagoraino iristear, eta ondoren ikusten zute jetxi ondoren, tarteko almugabuko degula Beasainen, ondoren Gabiria igoko dutela, eta Gabiria igo ondoren berriz, hemen ikusten nahi gen portu hau, Olaberri igoko dutela, ondoren helmugara iristeko. Eta Bizkaiako txirrindularia, lasterketa buruan, mendiko puntuen bila dabilena. Esan bezala, Aitorrigoak hartu ditu puntuak, eta mendiko saria begia esan nahiko alde, jarri zaio 8 puntu egituko ditu hain, eta bigarren postuan Pablo Torres, Jaime Torres kungoa 5 puntukin. Hemen ikustegu, Joan Cardona Olaberria koronatzen, eta lasterketa burua gertu egiko du, Seguraski jetxirauta geho, Lazkao ontzear, lasterketa burua bertan egiko du, ea horren gelditu dien, bigarren talde hortan gelditu dien txirrindulari horiek, abilezia agaten lasterketa burua harrapatzeko. Hemen ikusten ditugu txirrindulariak Olaberria jisten eta oratu, orain beste portu bat egingo dutela eta amaieran bide hau ere inbarko dutela helmugara iristeko, Olaberria joko dute berriro bigarren aldizero, hemendikan jetxi Lazkaora eta Lazkaotikan Beasaina egingo dutela. Olaberritikan Beasaina, goitikan 6 kilometro besteik ez daude, eta holaxe, Lazkaora iristen nahi dira txirrindulariak, berehala Beasainen tarteko helmuga edukiko dute. Lehen tarteko helmugan gogoratu dromedario taldeko txirrindularia pasa dela, eta ea orain, nola di joan karrera, ea pelotoia, ez dromedariokoa, ez informatikako Lier Mauregi pasada, eta ea orain, tropela ere nun dagon, ze intentzio daukan, baino ditekena da, bai esaldi hone aurrera egitea eta helmugara iristea. Ikusten dugu bigarren taldea 9 segundo kaldeak nagola, hala bada seguraski hemen bertan egongo dira, bigarren taldekoak lasterketa burua iristeko. Hemen ikusten ditugu Joan Cardona, dromedarioko txirrindularia eta hanpoko txirrindulari bat, lasterketa burura hurbiltzen eta harrapaten dituzte seguraski, Lazkaoko variantia hartuko dute txirrindularien munduan, eta hurrengo puntu klabia, ja 80,7 kilometroan Beasaingo tarteko helmuga izango da, esan bezala. Hiru txirrindulari hauek aurreko grupuan sartzeko pendiente, punto. Eta aipatu behar da, esan dugun bezala Eritzatxega txirrindulari igotzailea da, lehenengo urtekoa, eta pixu gehiago guztien nahi da normala den bezala, bigarren urteko Joan Cardona pixkat perfil rodadoriagoa daka txirrindulari batei,
batez ere, seguraski bere ritmoa jarraitu ezingo dulako Januan, Bai, azkenean nolako txirrindulari handi eta batez ere 30 kilometro faltan daudenen, ja beste 80 kilometro inta geho, indarrak nahiko justu ibiltzen dira, gaina ikusita zehazkarpun dian, sobran ez ditu indarrak eta gaina, terreno hontan beste batzuk indartxu godian ez, normala ere, beste txirrindulari hauek pisua uztea. Eta biztan dakatela esterketa burua, baina ez dute harrapatzen, Hiru txirrindulari hauek, segurazki aurrean ere ikusita zian hiru hau sartu daitezkela estutzen nahiko dira. Eta tarteko helmugai beira ze txirrindulari dituzu aipagarria bain. Momentu honetan ikusten dugu nola oiko jatzokatu etxetan jotzu dugutik. Hamar segundako tartia ematen digute, Eta ez baten tartiak entzan nahi dienik, Aurrean egila da baitare txirrindulari guztiak ondo kolaboratzen nahi ziela, orduan zaila da puntu honetan tartiak murriztia. Eta esprinei behira, nik egila esan, Bizkaia taldeko txirrindularian gatik ingo nuke apustu momentu honetan. Ikusi dudulako batez Olaberriako lehenengo aldapan igual pixkat gehitxio flakeatu dula bestia baino, hasiera behintzat. Eta, ikusten zait lehiatzeko intentzioa izan dezakera momentu honetan, eta ikusi dugu nola kurba nahiko gaizki trazatua izan den edo. Itzulian ere, justu Aranburu irabazizun etapan kurba hortan esango nuke atea ziola distantzia ultrago zen, beste batei. Eta ikusteko, kurba hori beti izaten da nahiko arriskutsua, gero helmugara beira ere hemendikan pasako diela, eta tarteko helmuga, urko dugu berehala. Txirrindulari hauek ditugu berotu garrantzitsua hartzen nahi diela talde aurrekoa garrapatzeko eta ea lortzen duten, Ematen du bai, ez? Igual aurrean beira idea oain tarteko helmugangatik eta hori aprobetxatu ezakete txirrindulari hauek, lasterketa buru harrapatzeko. Berdak izan duten tarteko helmuga bai. Eta tarteko helmuga ez dute disputatu, puntu honetan bake txirrindulariak hartu 3 punto. Eta, behintzat lasterketa buruko posizioetan sartzen baldin bada metan, beha izango da mundiko tarteko helmugen irabazkea. Eta ikusten dugu nola Zuburruti, Atxega eta Cardona lasterketa burura sartzen nahi dien momentu honetan berriro. Puntu honetan oain Ormaiztegirako bidi hartuko dugu, baino Gabiriko Kruzian eskubira hartu eta Gabiriko mendati egoko dute. Eguneko laugarren mendiko sari izango delaik. Horatu Gabiriko portua Ormaiztegitikan joko dutela. Atagoitiko lehenengo igoera egin duten lekutikan. Beste aldetikan baino erresagoa, alde hortatikan Gabiriko portua. Baina, gogorra da, eta ikusiko dugu. Segurazki esaldiko txirrindulari hauen arten, ez da agian distantziarik aningo, baina ikusiko dugu, atzetikan ere lasterketan nola joan, eta atzetikan aurrera beti ondo daitezke txirrindulariak sartu daitezkenak, oain 3 txirrindulari hau sartu dien bezala, eta ea. Eta virtualki Aitor Igoa da momentu honetan mendiko sariko
lider virtuala, 8 puntukin, eta lasterketa buruan 8 txirrindulari dira juntatu dienak hemen, eta atxega, nahiz eta atzetik sartu den joan dela gutxi, Joan Kartona baita ere, eta Zubrutibia ere bai, seituan kolaboratzea sartu dira, gitelako interesa dakatela, eta atzetik gane bai txirrindulari hona datozela, eta gabirira gioz eta tarte handi jauakin sartu, hobeto izango delako behar jantzat. Hoi da. Batez ere, ez zelako asko gelditzen jalmugarako, orain Beasainitik ateatzen nahi dira, eta helmugarako, 30 kilometro eskas gehatzen zezkie, horrek uste zute, 27. Eta hemen ikusagu jendia atzian, batzuk garna sartzen, eskakeatzen, ematen du adostasun gutxi dagoela talde honetan, oain bertan. Esan bezala, Aritz. El hecho de que hayan entrado estos 3 corredores por detrás, pues parece que ha hecho que la armonía del grupo delantero se haya roto un poco. Tienen a un segundo grupo a 29 segundos, que no es mucho margen teniendo en cuenta los corredores que son, y que todavía faltan tanto Gaviria como La Berría para subir. Entonces, sí que es verdad que tienen que aprovechar para recuperar y para habituallarse un poco en este llano, pero no pueden descuidar y tienen que seguir trabajando como están haciendo ahora, porque si no se les van a echar encima a los corredores del segundo grupo, que también son muy escaladores. Sí, ahí veíamos ya, el segundo grupo más pequeño que este grupo, con unos 5 o 6 corredores, pero parecían que tenían buena colaboración, ¿no?, entre ellos, y estos en cambio, la gente no quiere colaborar, están aprovechando para beber un poco, para comer, y dentro de poco ya llegarán a Ormaiztegui y empezarán la subida a Gaviria, la penúltima subida del día, un puerto de 7-8 minutos, no tiene mucha pendiente, 3-4 kilómetros o así, y seguramente no se harán diferencias grandes, y el puerto que decida la carrera de hoy sea el último, ¿no?, La Berría. Nik uste gu, distantzia, mateu denboagatik bintzat, oain 32 segundota daudela hauek, pixka mantentzen o lehenengo taldeantzat ere hilotzen nahi dela diferentzia, hauek igual indarrez justugo daudenez, gehitxo kostatzen nahi zaie, eta lehen urteko irabazlia da hor, taldetik tiraka. Eta hemen ja, ematen dugu koordinazio gehiago bintzat badagoela, Gure eskatzeko aidea aprobetxatzen txirrindulariak, tartia 30 segundokoa den momentutik, zuzendari kotxiak eta ez usten pasatzen, eta bintzat, neutro din joan autuak habituatzen txuk korredora guztiak, 33 segundoain, 25 kilometro falta dira mugarako, eta dena erabakitzeke, bai tarteko mugak, bai mendiko sarila eta bai lasterketako podiuma. Eta esan, iten nahi dan beruak gaur garrantzitsua, ura hartzea, eta ez deskuidatzea olako gauzak, batez ere, lasterketa kasi 3 ordukoa izan ikan, 2 ordu terdi 3 ordukoa izan ikan, garrantzitsua da, ez? Zaintzea olako gauzak, eta ez deskuidatzea, batez ere puntu honetan, indarrakin iristeko.
Eta hemen, ari dira lasterketa burukoak pixkanaka tarte egiten. Ez dakigu, pelotoia nola dijoan, zenbat dijoazten, zein den erritmo horratzen, baina bueno, ziur aski hemen dago lasterketa, 8 honetan. Eta ikusiko dugu zein gaientzen den, txirrindulari oso garrantzitsua ditugu, aurten lasterketak irabazitako txirrindulariak, eta zein gaientzen den. Momentu honetan iragarketara pasako gara momentu txiki bat, gero ja aitatik bueltan, lasterketa mailera korterik gabe eskaintzeko. Mañana la clásica de los muros, sale de meta en Pamplona. Ahí tenemos el gol, caída de Magallanes. Solamente para la línea meta, ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. También está 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ello. Hortla prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea sprint horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmakateko ez erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, helmuga puntu honetara garaipena gozatzeko modu ere izan du.
Bueltan gara iragarkiaen ondoren. Hemen ikusten dugu lasterketa burua. 25 segundora murriztu da tartia bigarren talde batekiko. Eta erasuan guain, Jaime Torres beha da erasuan dijoan guain. Tarteko helmugan 44 dorsala izan da pasu hontan garaile. Oian Villanueva, baket taldeko txirindulari esan bezala. Sergio Gámez Katxez 7ko txirindulari izan da bigarren, eta 51 zenbakiarekin Hugo Marrase izan da 3. txirindularia. Esan bezala lehenengo tarteko helmugan pasadiren txirindulariekin ez du usta dorsala bateko intzideten, beraz. Bigarren tarteko helmuga hontan aurrien pasadien txirindulariak lehiatuko dute, digamos, tarteko helmuga. Esan bezala, Jaime Torres, elkartu da aurreko grupuakin, ikusten dugu Aratzuna 9 ere bai hor da bilela, eta Bizkaitaldeko bitxirindulariak bai hemen daudela. Eta bigarren talde hori 25 segunduta, ziurreni pelotiko jendia izango da, ez? Sartu baldin badira Jaime Torres eta hauek, eta hemen ritmo oso bizia ez dakatenez, seguraski denboa hori laburtu ingo da, Hala da, baina ikusten ezkiuten bigarren talde hortako irudiak, eta ikusten dugu nola txirindulari bat du deskologatzen, edo behintzat autoneutroari asistentzia eskatzen nahi dian. Etxan beharra do, biriko jetxieran ondoren ja abituaiamentua itxiko dela, eta beraz, aprobetxatu behar dutela txirindulariak, gura behar izan ezkeo, eta geldi aldia hemen, Aritz, hemen ez da ritmoa bizila dela, sino geldi dikoa zela, Bai, gerateko aprobetxatzen dira, lasai, egia esan tope jundia, karrera guztia, ez dira gelditu, eta arnasa pixkat hartzeko aprobetxatzen nahi dira azkeneko 20 kilometroi behira, Eta dijoaz geldi, ez da txirindulari bat erritmoa jarri nahian, gasoik ez, hor dijoaz behintzat referentzia zuzena baldin badia, ikusi berko dugu zein datorren atzetikan, eta dromedarioko txirindularia da esango nuke, Zuburruti beha izan daiteke, eta atzetikan baketaldeko txirindularia da gurpilea. Hemendikan gutxira hartuko dute bide gurutzia eskubira, eta hor hasiko da esango nuke Gabiriko igoera. Baketaldeko txirindularia da erritmoa jartzen nahi dena talde honetan, eta beste talde guztia gurpilean, Baina, hor kotxen hilare ikusten dugu, así que seguraski bigarren talde bat egotekotan ez dira gertu dago, bestela kotxeak ez genaitu norri ikusiko. Eta hemen berri, ez da hori, geldialdia, erasoan artean geldialdia, eta ikusten dugu eta 25 segundoko referentzia hori kendu digutela, beraz esan nahi du, talde hori ez dola ingertu edo behintzat aurretik behintzat lasaiago ibili daitezkela bi portu hauetan behaiek bakoitza bere kartak nahi duen bezala jolasteko, azkenean. Ekipo asko daude hemen errepresentatuta, baina gehiengoak txirindulari bakarra daka. Bizkaitaldia da bakarra uste dut bi txirindularirekin, Dijuana. Orduan, ikusi beharko dugu ze interes dakan bakoitzak, eta, interesgarria izango da ikustia nola jokatzen duen bakoitzak bere kartak, eta nola egiten dien kortiak, eta hemen ikusten dugu Puritu taldeko txirindularian erasua, eta Jaime Torres beha da atea dena guain gurpilea. Baina, egia esan ikuste hor behintzat indarrak nahiko
nahiko berrituta daudela eta ez diot uzten. Atakatzen du nahi, ez daude uzten nahi tartia egiten, eta zail izango da, egia esan igoera honetan tarteren bat egitea. Ikusita zer ritmotan ilotzen nahi dian, eta... Purito taldeko txirrendulari ere bai bidea. Bai. Esan bezala leheno, nola esan dugu, Iban Roure eta Santiago Galu uste dut esan dugula zenatiak. Eta hemen da Gabiriko Kruzia. Cardona, aprobetxatzen nahi da Kruzea aurre egiteko. Baina, bueno, esan bezala danak gaidi erantzuten, bintzat azkeneko zati honetan. Pablo Torresek matxatuko du, Eritzatxegak ezin du, Joan sartuko da ruedan, eta, bueno, taldia ja lertu da berriro, Ikusi, bueno, hor bi talditen nahi zien, talde erdila behintzat ruedatik kanpoa dijoa, baina, bueno, ikusi berro dugu, jarraipen ematen zaion, Joan Cardona bea baitare oso fuerte, eta boskote bat egiteko apuntome, beste txirrendulari hirukote horrek urtxe mantentzen da, baina sufritzen asko, Bai, baina, bueno, egia esan beste txirrendulariak tarteak ez dira oso esanguratsuak eta ez zai asko falta, Gabiri herrira iristeko. Eta ikusten dugu hain, Jaime Torres, berrimo pixka jartzen. Baina... Eta Joan Cardona da eskua botatzen, Puritoko beste txindori bat, Eritzatxegare dago, eta Itorrikoa está sabiendo sufrir, Ola berrian eta ikusi dugu nola pixka beste pausa batekin hasi du igoera, eta baina bai, lasterketa buruz mantentzen da momentu oro, Bai, eta gero azkeneko esprinago, izan daiteke hautagai nagusina izan daikela, Bai, desde luego, Gabiria itxura guztia daka horrian pasako dula, eta gero ja Ola berria en un momento dado, aurreko txirrendulari jakin pasatzia lortzen baldin badu, esprino oso ona bota dezake, behasainen. Ikusi beharra dakago, bueno, hemen eskaladoriagoak dien txirrendulari daude, ikusten dugu Jaime Torres beha oso indartxu dijoala goraka, gero, igual, janun eta bat pixkat gehiago kostatzen zaio, baina goraka indartxunetako dela argi do. Ikusiko dugu Ola berrian nola jokatzen bere kartak, eta bain Puritoko txirrendularia da erasuan, eta Jaime Torresek ezin du, Jaime Torresek ezin du, katxeziteko txirrendularia aida erreakzionatzen saiatzen, oso eraso fuertia, eta Joan Cardona ere legu eskatzen du, Eritzatxegare bai kanpo, Aitorrikoa saiatzen da hor ritmo mantentzen, baina oso eraso indartxu izan dago, 18 kilometro falta diametarako, Gabiri koronatzeko ja gutxi falta da. Bai, kriston dezisioak inatea da, eta karrerako puntotan indarra dazkana, hola ateatzeko ez da gutxi, Gauza asko esan nahi dut, eta egia esan hautagai nahiko nagusia, Gaurko lasterketarako ikusita zeatak edo gota dut. Puritoko txirrendulari hau pentsatzen dut, oso lezak bat, pentsatzen dut Iban Roure beha izango dela, ezagite. Ezin dugu nola, erasua behar bai tarti erekidun, hor mantentzen saiatzen naizien jarraitzaileak, igual kurba honen ondoren, ikusten dugu kriston ritmoan difoala, Baina hortxe daude, Erasuan bertan bai tartiatea dula, baina gero mantentzeko edo kapaza izaten nahi da, baina ez tarte gehiago irekitzeko. Eta Bizkaiko txirrendularia da, tartea izten saiatzen nahi dena, ikusi Ola berrian ere atzetik aurrea, oso ondo regulatu da subida, eta hontan berdin, Gabiria hor maiztegira jetxiko da, eta gero maiztegitean berrirore, Ola berriarako zati hortan, zati jano bat izango dugu, orduan, leheno esan dugun bezala, txirrendulari bat bakarrik juteko tramo kritikoa edo izan daiteke, gero betire jarraitzailean grupuan adostasuna baldin bado horrela eta juteko, ikusi behar da, Hoi da, eta oain jetxeran da, izango dira esaldian
bueno, ja, erritmo horri segi ezin zutenak, eta bueno, ja, lasterketa lehiatzetik kanpo gelditu dienak, segurazki. Aldapa bera bukatzeakoan, main ormaiztegin daudela 13 kilometro faltako dira iristeko helmugara, tartean Olaberriko igoerakin. Eta Puritoko taldeko txirrindulariak jarraitzen du, baina metro oso gutxikin. Tartea mantentzen kapaza da, baina aldapa bera zaila izango du ikusi berda dakagu. Jarraitzailean taldea nola antolatzen den behin jano zati horta iristian. Puritoko txirrindulari honek badakilako bera postua zein den, eta, Bai, hori da. Hori gertaleke, gero jetxi, eta atzian bata bestia ibeiratzen hastea, eta Puritoko txirrindularientzat, hola izango zen, baina egia esan kosteite zaite, 15 kilometro faltan, txirrindulari hau bakarrikan junda aurren, atzen bata bestia ibeira hastea, eta ez nahi izatea harrapatu, alik eta azkarren. Eta ikusten dugu lasterketa buruan, jaitshiera hau ziztu biziarik nahi diela, txirrindularia banaka dikoaz. Ulegarria den bezala, karrerako puntu honetan ja broma gutxi, bai gora bai bera, beraz, jaitshiera bukatzen denean, nolako panorama ikusten den, jarraitzaileetako lehenengo txirrindulariak Puritoko txirrindularia harrapatu dula ikusten daia, baino jarraitzaileen grupo hori esan bezala oso separatuta dijoa. Eta, beste gauza bada, hemen juntatzen diren 3-4 txirrindulariak ja beste beste panorama bat, eta berikusiko dugu nola momentu honetan banaka dijoaz. Baina, segurazki batuko dira eta aurren dute, segurazki hauen artenengo da, ez? Horatzean ikusten da, behintzat Aitorrigoa eta Joan Cardona juntatengo diela, gero K7ko txirrindularia ere bai, harrapatuko dute seituan, eta Puritoko txirrindularia behar bai, Hortik anatzea ja, esan bezala, ja zaila ikusten da, Hauek behintzat asko gelditzen ez den bitartean, hortarti erik dela ikusten da. Orduan, printzipioz, momentu honetan esan dezakegu, lau txirrindularia hauen artean egongo dela lasterketa, Olaberriako aldapatan erabakiko dela, eta Puritoko txirrindularia hor jarraitzen du, ikusita, ointxe begiratu datzea, eta berrez horatzian baita ere juntatu dira beste bi, txirrindularian baten du, 2 o 3, ez dakit, baina, horiek ja pixkat igual zailagoa dakate ikusita baina hemen ez da txirrindularian bota dian. Zati jan honetan behintzat oso txirrindulari indaritsua dira, eta hauek harrapatzea oso zaila izango. Eta ikusiko horra, Purito taldeko txirrindulariak kaltsatzezula, hauen gana iristeko, eta lau hauen arten, ze adosasun da hon, ze atzotik ikusiegu tostela txirrindulari batzuk, eta ikusiko dugu, Olaberrian norbaitek tartea itea dakan, baina egia esan tartea hundirik iregitzen ez bada, gero helmugara bidean dagoen zati lau hortan, egia esan bakarrikan jutea zaila da, eta talderen bat inezkego, beti errexago da talde bat iristea Beasaineko helmuga horta. Azken urteetan ikusi egun bezala, txirrindulari bat bakarrik iristea baino. Eta Jaime Torres eta Iritz Etxega hemen, bikote hau, aipagarria baita ere lehenengo urteko txirrindularia den Iritz Etxega lasterketa, buruakin jokatuz, eta Beasain proba bezalako lasterketa batean, maila hau erakustia, eta estatu mailako, Espaini mailako txirrindulari honenan kontra lehiatuz, Ormaiztegiko pasaera egiten nahi dia Torres eta Etxega. Hemendik zuzenian ja Olaberriara dijoaz. Eta ikusiko dugu nola egiten den lasterketa mailera. Decíamos que Iritz Etxega arranca ahora a Jaime Torres.
decíamos que muy buena carrera por parte del corredor de primer año del equipo AMPO, del equipo de casa. Ha hecho una temporada muy buena durante todo el año y se ve que está terminando con mucha fuerza también y con muchas ganas. Y comentábamos que de aquí ya han hecho el paso de Ormaiztegui y van en dirección a Olaberria, donde el cuarteto cabecero pues, seguramente se pelee la victoria. Y tiene pinta de que el cuarteto ha parado un poco, ¿eh? Si no, se me hace difícil entender que Erizachega él solo pueda entrar adelante, teniendo en cuenta que bueno, que son corredores que en el llano van mucho los que van delante. Y bueno, vamos a ver si estos se están arreglando a relevar entre ellos o están parando y jugando sus cartas, que tiene toda la pinta que van un poco parados, ¿eh? Sí, pero bueno, si en la subida anterior estos 4 han sido los más fuertes. Joan Cardona miraba hacia atrás, teniendo en cuenta que tanto Erizachega como Jaime Torres están relativamente bastante cerca. Entonces, sí, bueno. seguramente entren, ¿eh? Erizachega y Jaime Torres. Pero bueno, si en la subida anterior estos 4 han sido los más fuertes, sería raro, ¿no? Que después de Olaberria Erizachega y Jaime Torres sigan en cabeza de carrera, pero bueno, según depende, ¿no? De a qué ritmo suban, a qué distancia se queden también y bueno, a ver, bueno, todavía no han entrado, ¿eh? Tienen que entrar, pero no estarán lejos. 11 kilometros honetan este punto, 11 kilometro puntu hontan, eta esaten genuen azterketa teorikoki lau txirrindulariaren artean egongo dela, ikusi behar genuke Aberatxega eta Torres zeindarrekin sartzen dien atzetik, baina hain ikusten da txirrindulari hauek beste martxa sartu dutela, eta Atxega bea momentu batean igual 5 segundotan zijoala, baina ez da geri momentu honetan kamaran, beraz pentsatzen dugu laukote honek berriz terreno irabazi diola pixkanaka, zaila delako, Atxega bakarrik aurreko laukotea harrapatzea, aurrian talde lana edo elkarlana egiten nahi dielaik. Bai, baina Atxega da txirrindulari bat, goraka ondo da bilena, baina igual lauan ez, zailtasun gehiago dazkana garrapatzeko, baina ikustegu hor ditula. Eta egia esan, referentzia visuala eukitziak ere askotan pila bat laguntzen du. Eta beha bakarrikan hor laukote hori mantentzia, esan nahi du, bai denboraldi bukaerara eta bai lasterketa honen bukaerara indartsu iritsi dela. Gero ikusi behar da baita ere, igual Jaime Torres atzetik antzetarta dijoan eta gurbilda hon edo ez. Igual, momentu honetan bile batea indar gutxiko gazatuko luketarako, baina bueno, hoxe, 10 kilometro bantxe bertan helmugarako eta Gabidiko mendiko saria pasa berri digute, 121 bat zenbakile izan da lehenengoa, Iban Roguri esan bezala, Purito taldeko txirrindularia, 13. zenbakile izan da 2. Aitor Rigoa, Bizkai taldekoa, eta 101. zenbakilea dakan Jaime Torres pasada 3. Azkeneko mendate puntuagarria izango da orain Olaberriakoa, eta bertan erabakiko da azkenik mendiko sarian sailkapena. Bai, eta mendiko sarian sailkapenaz gain litekena dare lasterketa bea aurrera egitea, ikusiko dugu ea zein nordazkan indarrak aurren pasatzeko, ea nola igotzen duten. Eta virtualki, Olaberriako saria faltan dela, mendiko saria faltan dela, Aitor Rigoa izango da mendiko sariko irabazlia, 10 puntokin, gero 101 eta 121 dorsalak, Iban Roure eta Jaime Torresek 6 puntu dazkatelako, eta ja, matematikoki ezinezkoa delako, 4 puntu horiek lortzea. Ikusten dugu Atxegari igual momentu honetan ja pixkat geixio juntzeizkiola ez dakite, referentzia bisuala kontutan hartuta, baina berriro, oso txirrindulari ona datorrela argito, etxeko txirrindularia, kanpo taldekoa, eta indar pixkat gordetzeko kapazta den, eta behintzat Jaime Torresekiko abantaioi mantentzen du Olaberriako igoeran, behin Olaberria jetxita ja 3 kilometroko
zati janua izango dutelako. Eta, bueno, ikusiko dugu aberroain laukoten jokatuko du behaien artean lasterketa, 12 segundo dia markatzen dizkigutenak atxegai dagokionez. Orduan, pentsatu dezakegu Torres bai inguruan ibiliko dela, ez dut uste Torres oso urruti ibiliko denik. Eta, bueno, bai deskatatu dezakegula ja hasieran bigarren grupoan zitozen txirrendulari horiek ja, bueno, ezakagu irudirik ez ezer. Eta momentu honetan ja sartuko gea Olaberriako aldapatan. Bai, ikusi egu atzea biten izela, así que... Bueno, referentzia bila bai atzeko aurreko egiko, baina baita ere atzeko egiko. Erizatxega, ikusi ezakegu ea... Ikusiko dugu, ez? Oain Olaberrian ea ze jarrera hartzen duten aurreko lauek. Eta ea atxegak, bueno, gaitasuna dakan, ez? Aurre iristeko edo ez. Hor ikusten dugu, ja Olaberriako lehenengo rampa goratu, Olaberria 2 kilometro inguruko portua, hasiera dakago gora, eta hemen ikustegu, hanpoko kotxea atxegai, bueno, segurazki animoak ematen. Referentzia gutxi behatu momentu honetan, animoak eta pixkat ez daidez, larritasunak sartzeko gutxian eta behitzat... Emozio pixkat emateko ere bai. A ber, Olaberria zein den asmoa mentzin hori guztientzat, etorri igual metro batzuk galdutu hasieran, baina oso ondo bukatu du igoera. Ikusiko dugu aberroain ze pasatzen den, 7,8 kilometro faltan metara. Atzian jarri da, igual asmo berdinak hauain. Baina, bueno, bigarrengoa ja bestiek badakite zein duen leno, eta nahiz eta atzian galditu, ezin diotela utzi lasai. Eta Cardona da, Oain ritmoa jartzen saiatzen nahi dena. Eta Raul indarrakin, etorri leheno bezala ikusten dugu pixka metro batzuk Olaberriako hasiera honetan gehiago zatzen nahi zaiola, ikusiko du leheno bezalako kapazitateak rekuperatzeko. Bai, baina oain beste kadentzia batzekan. Bai, eta ritmo aldaketare Iban Rure arrankatzen hor, ematen diztutzen, katxiziteko txima, eta bakarri di joan ematen du ez. Joan nek badaki hor heldu berdula, rueda utzi berdula, eta atxega Gaitorrigo aurreratuko du. Eta hurbiltzen nahi da, Bai. Eta uste du Joan Cardona iseri dela, eta Iban Rure bea bakarrikan dijoala aurre ez dakit. Bai, eta oain aldapa uta geho, zati, bueno, pixka laua dakate, pixka lasaitzen da, así que hemen ez dutu berda, Bai, Joan Cardonak eta bai katxeziteko txirendulari honek sufritzen jakiten nahi dira. Iban Rure bea nik uste ja pixka lertu dela edo ritmo jetxi dula, Hor, leheno bezala, erasuan bai tartia irikitzea lortu dula, baina mantentzeko zailtasunak izaten nahi dela. Eta segurazki juntatu ingo dia hiru hauek, Joan Cardona behintzat, badaki behin horre utxita, Ui, katxea sitioko hau atzea beira. Joan Cardona ondo mantentzen nahi da distantziak, Iban Rure beare bai, oso karrera honetan nahi da, Gabirian estutu du, ez du behakarriko jutia lortu, Olaberrian estutu du baitare, eta Joan Cardona da hain momentu enten, ez gurpilea, baina behintzat ritmoa jarraitzeko kapazitatea eukitzen nahi den bakarra, atzea behitu du Iban Rurek, eta ikusiko du aberroain, azkeneko Olaberriako rampa honetan zehaz modakan txirendulari bakoitzak, eta igual bi txirendulari hauen arteko esprinta ikusiko dugu helmugan earitz. Bai. Kilometroa gehatze zaie Olaberria koronatzeko, eta bi txirrendulari hauek, segurazki pasako dia goitikan, eta nik uste igual bain saiatu daitekela, Joan Cardona uzten saiatzen behintzat, ikusi du segurazki indartxuna beha dela, eta saiatu daiteke, azkeneko estutu bat ematia behintzat uzten saiatzeko, baina Joan Cardona segurazki oso ondo ditxiko du horre, ezagutzen du portua, lehenago zigan ere pasadia, eta bueno, ematen dunez, bi txirrendulari hauek koronatuko dute. Hirugarren postuan dijoan txirrendulariak, HSiteko Hamaika Dosala, Sergio Gámez,
oso karrera honetan nahi da baita ere, sufritzen jakiten nahi da hor. Ikusi nahiko genuke aber eritzatxega baita ere nondik joan, ea, bueno, bere terrenoa da hau gehiago ez, eta bueno. Bai, eta... Hortxe dakau Aitorrigoa, hori da. eta ondo regulatzen da, bai. Eta, hau baldin katxeziteko txirrendularia, eta Joan Cardona utzi du, edo bitako batek eraso egin du. Bueno, edo erizatxega da. Bueno, ez dut uste. Lasterketa buruko irudiak ematen dizkidute. Bai, Cardona. Eta Joan Cardonak eraso egin du, eta bera bakarri dikoa, Joan Cardonak eraso du Iban Roure eta Iban... Eta Ibanek emateu... Joan bakarrikan, Eta hau behantzako ere atzea behitzen badute, ikuste badu distantzia hoi ateatzen nahi zaiola aurre egingo du, Eta harrapatzen dute, Bai, ikusi behar duen aldapa bera tartia mantentzen dien, eta gero izango da xagua atakatua bezala, aber zenek harrapatu zein. Hementxe Joan Cardona, eta oso indartxu ikusten zaio, Ola Berriako azkeneko zati honetan, 17 segundo markatzen dizkidute bigarren taldiai. Gaur irabaziozkeo, haze bi asteburu irun esentzate, bai. Denboraldi gukera... Borobila. Bai. Lehenko astentzara utzen Aimarrekin irabazi zuten. Eta gaur Cardonakin irabaziozkeo, oso ongi bukatuko lukete denboraldia. 6 kilometroen mugara, aldapa bera doa ja lasterketa buruan bera bakarrik Joan Cardona. Eta zati laua edo, esan bezala, 3-4 kilometrokoa izango da gero, Montxe pasa berri du lemugara 5 kilometroko kartela, oso jetxira azkarra hau, gero lazkao zeharkatuko dute, varianti hartu, eta hortila elmugara bidian jongo dira, txirrendulari guztiak. Eta jetxira honetan nahi da joan, badaki ze jokatzen nahi den baita ere, momentu honetan 17 segundoko diferentzia markatzen digute. Eta oso segure guztan da, Hemen azkeneko 5 kilometroan irudiak. Ikusten dugu bataz beste tendentzia beraka dela. Eta seguraski, ikusiko guain, aber zati lau hontan ze gertatzen da, baina, bueno. Hauek ere nahiko gertu da, Aitorrigoa pentsatzen dut katxeziteko txirrendulari aurretik dakala. Ez, izango da Iban Roure dijoala, Aitorrigoak katxeziteko txirrendularia da pabera utzi du. Eta, bueno, 4 kilometro eta ez dakit, baina... Errexago izaten da normalian atzetik jutia referentzia visualakin, aurretik ez harrapatzea komando, Aurrian... Nik uste Joan eta Iban Roure bile... Joan izango da? Untxatzen du baietz, ez dakit. Ez Joan hemen. Joan hemen? Bale. Orduan izango da, Ariz hori da. KH7ko txirrendularia eta Puritoko txirrendularia juntatzen nahi zien hor tartian, 14 segundo horiek behailentza izango dira, eta Aitorrigoak metro batzuk galdutu... Igual lasai hau jetxira. Jarraitzailean artean. Bazpa, Ikusiko dugu aberatzetik nola kolaboratzen duten noain, Joan Cardona atzea behira dabil, referentziak bilatuz. Raktautan elkarri ikusiko dute, badakite bakoitzaz eta artea di joan. Eta hemen iruak, bai. Moto harri ikusten dugu, baina, bueno, behira aste badia. Eta Aitorrigoa oso esfortzu generosua, karrera guztian zehar, bai aldapa gora, bai januan eta erreleboak eskainiz, Baina talde honetan ezakit indar nahikoa dago Joan Cardona harrapatzeko, Kurban ikusiko dugu, motorra ikusten dugu hor. Ez dut ikusi. Motorra ikusten da hor. Eta hemen ikusten dugu Joan Cardona.
3 kilometro helmugara, 15 segundo, erritmo azkarra ikusten da, Eta ea guain, ea Joan Cardona gaidan 3 kilometro hauetan esfortzua eta mantentzeko eta helmugara bakarrikan iristeko. Eta esan bezala txirindulari honek ezak arazoik, januan beha bakarrik entzuteko, ez inorren laguntzei behar. Zaundila da, eta... Bai. Eta dana ematen nahi da, Badaki bain ustuin berdula, 2 kilometro terdi, pixkas, helmugarako. 19 segundo markatzen dizkigute bain. Eta dana ematen nahi da, Atzera behira bain, eta hoe... Segura eski ikusiko dute joan beha, baina nik uste ez da hola indar nahiko ikan Iruneseko txirrendulari harrapatzeko, Horratzen, irukote horrek ez dut uste Cardona harrapatuko nigan. 2 kilometro joan entzako. Biribilgune hau erne eta hurrengoan baita ere kurbak ondartu. Eta arazoi gabe metara iristeko moduan dien denak. 17 segundora jetxita pixkatu hain ezberdintasuna, baina 2 kilometro terditan 2 kilometrotan zaila da, Esan dezakegu badakagula garaia, ez bada ez uste gorikan pasatzen, badakagula gaurko garaia, Hau badakite baita ere, ikusten eizarako erritmo denik, pasatzen nahi dela hiruak pixanaka, baina badakite Joan harrapatzia ja oso zaila dela. Joanek azkeneko bilibune hartu du, bat falta da bain, eta ja Beasaingo kaletan izango da, 6 Eta egia esan oso lasterketa ona, Momentu batean, bigarren kurko batean gelditu da indarra gordez edo deskantxatuz bezala, pixkat igual kontrapia harrapatu jo hasierako korte horrek, baina gero bere burua berregiten jakin du. Eta esaldira ere peloteietik sartu da, lehenengo eta hoitin. Atxeakin batea posible izan du horaudian sartu, eta egia esan, karrera oso ondo gestionatu dula. Eta, mentxidea, Beasainen, Joan Cardona, Ipar Makina Dimak taldeko txirendulari ja, esan duzun bezala, 2 asteburu borobil Irun estaldian zat, eta, merezitako garaipena, Joanek ja Ilgoibarreko lasterketan irabaztia lortutun, beha bakarrikan ilgitametara, eta, hau ja ikusten da esprina lehiatzeko dela, Joanek bi kurba faltatxu ja, metarako 2 kurba. Baina bakarrikan fundate ikusita atzotik ez datu zela, lasai hartuko ditu. Laizter, metako kamarakin enfokatuko dugu garaia, hemen 2 kurbetako bat. Eta hemen daude metako kamarake. Joan Cardona. Oso txirindulari ona, ikusi dugu lauan lan egiteko ze kapazidade dakan, eta baita ere aldapagora nola indune, bere temporadako azkeneko karrera, eta zorionak Joan, zorionak Ipar Makina Dimak talde guztiari, ea podiuma zeneko osatzen duen, KH7ko txirindulari eta Aitorrikoa izan da 3. Iban Roure 4. izango da. Eta Aitorrek eramango du ere bai, Hoi da. Konfirmazio faltan, Aitorrikoa izango da mendiko sariaren irabazlia. Eta ea guain, Eta bain, Jaime Torres eta Eritz Etxega izango liake hurrengoak teorikoki metara iristen. Eta tarte deixente azkenian, Aritz? Comentábamos que Joan ha demostrado mucha capacidad para trabajar en el llano, para rodar en el llano, y aparte de eso ha gestionado muy bien la carrera, quedándose
en uno de los puntos ahí un poco retrasado, pero ha tenido la capacidad de rehacerse y empalmar otra vez con cabeza de carrera, gestionando sus fuerzas bien. Es otro corredor del KH7 que ha tomado la delantera ahora a Eric Tachega y a Jaime Torres, pero en general mucha diferencia entre corredores, Aritz. Sí, sí, muy buena carrera. Han ido a tope desde el primer momento. Comentábamos que Joan Cardona ya tuvo la oportunidad de ganar esta temporada en la carrera del Goibar y que la pasada semana también tuvieron otra victoria de un compañero suyo en Zarauz y hoy han redondeado ya la temporada con su tercera victoria, aparte de los innumerables podiums que han hecho con varios de los corredores del equipo. Veíamos ahí a un corredor de Federación Informática que podríamos pensar que es tal vez Eño Bilbao, corredor que hizo segundo la semana pasada en la carrera de Zarauz, un corredor del Iruki que seguramente sería un Axotegui. Gente del pelotón ya, ¿no? Sí, hemos empezado a ver ya corredores que venían del pelotón, que no han estado en ningún momento en el corte delantero y que no han tenido la capacidad de empalmar delante como han tenido Eric Tachega y Joan. Tenemos aquí a otro corredor del Purito y tenemos ahí el sprint con lo que entendemos que será lo que ha sobrevivido del pelotón, aparte de los corredores que han tenido la capacidad de irse hacia adelante. Un corredor del Baqué, Pello Munduate del Loche, todo el corredor del Ampo y Aratzuna no acaba de llegar ahora, ¿puede ser? Sí, seguramente. Txirrindulari gehiago gain, el mugara sartzen, hau izango da tropela, hau esan bezala taldiako hain oso hautsillak, Puritoko beste txirrindulari bat, Bake, Sanse. Eta Zurruti, baiez? Uste dut. Txirrindulariak banaka iristen, Bellotako txirrindulari bat sartu dora hain meta da, beste Bake bat, Sanse bat. Danenako Julen Aperri bai izango zen segurazki hor hasierako kilometrotan kortia hartu posible izan duen Danenako txirrindularia. Irunaseko bat. Eta, bueno, honekin gaurko emanaldi hau despedituko dugu, oso karrera politxa, eguraldi paregabia, maila handiko txirrindulari asko, bai etxekuak eta bai kanpotarrak. Eta txirrindulari Gipuzkoar bat egirazio azkenean, Joan Cardonak, zorionak berriro ere. Honekin Gipuzkoako junior egutegia itxiko dugu, eta espero dugu emanaldia gustatu izana, eta hurrengo urtean elkar berriro ikustea. Eskerrik asko. Solamente para la línea meta, ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. 10.000 están 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. ¿Qué imagen que estamos viendo ahora? Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a mí. Hortuak prestatzen, bigarren izandakoak. Nano bero bat emango diogu, animatu
animatu! Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera y por... Sprint horretan, A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todos. Farmakatzeko eterne erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu, helmuga puntu honetara, garaipenaz gozatzeko modu ere izan du.